Guztiek aleginik ere, eskerrik asko idatzez, gaur goizenetan ere gurekin egotagatik. Eskerrik asko fundazioari ere, fundazioarekin jardunaldi hau antolatzeagatik. Politikan dugu artean sarritan, egunerakoentzako besterik ez dugu izaten azpirik. Atzera begiratzen egizatara eta biharkoa etorriko delakoan egoten gara. Eta etortzen da, baina datorrelako preste egotea bezala egorik ez dagoen ez usteri aurre egiteko. Zer datorkigun ez dago jakiterik, baina berandu baino lehen izango duguna handia izango gara. Dena dago aldatzen, Todorobek esan zuen moduan likido bihurtzen. Garai bateko bigarren mundu gerra osteko segurtasunak aspaldikoak begitantzen zaizkigu. Zer esanik ez, euskal gizarte tradizionalak zituen ikustegiak eta oinarri ohiturazkoak eta sendoak. Mendebalde aurreratu honen arteetan dugu gerra eta etxean, betean, sartzeko amenazoa eginez gainera. 1918tik gripearen pandemia izan zanetik, hau da gure aiton nagoen garaietatik ezagutzen ez genuen dako pandemia, bizi izan dugu oraintzu arte. Milaka bizilagun dituena eta orain dira ospitarak ematen jarduena. Hala eta guztiz ben, dirudi ahaztu egitera. Politikan, araña berrogeta urte historiara, botakotzak denuen diktaturaren goraipatzailea, inoiz baino arroago zabiltza. Gure legebiltzarrean kidea dute hain zuzen be. Holako zantzuak aipatzen jarraitu diezazueke, luzaroan nahiaz dizueke eserez dakizuenik esango, beraz esandakoekin nahikoa dago. Gaurkoan, ona dakartzena guzti horren gainean hausnartzea da. Hausnartu beti ere aurrera begiratzeko. Dagoeneko iaia aurkitu dezakegun sustraiko aldaketa horri buruz berba egiteko. Baina ez bakarrik hori baita gure aurrekoek hartu eta jorratu zituzten bideak etorkizunerako ere balio dezaketela esateko. Hau da, aldatu ez, baina ez galtzeko. Nortasunari eutsi nahi dugu, demokratak izaten jarraitu behar dugu, ongizate gizartea behar dugu. Gureak diren balorei eutsi nahi diogu. Berriztu eta aldatu bai, baina eutsi ere bai. Berriztu, aldatu eta eutsi diot, hori egin ezean ez gairako izango. Gure aurrekoek, 30ko hamarkadan, Europaia osoa totalitarioen ospikopean geratu zenean, asmatu zuten demokraziari eusten, ongizate planak egiten eta diktaturari ere aurre egiten. 1997an, Agirre lehendakariak gobernua osatu zuenean, Gernikan sinatu zuen gobernu egitasmoa hori urte batzuk geratzen zaizkion kalentzerako eta baina ez eginen laborista ingelesaren asmoetatik urrun. Gure arbazuek ez zuten sekula entzun ekonomia morala zer zen, baina praktikatzen zuten. Honekin esan nahi dudana da, lehenago ere euskaldunok izan ditugula gure eztutasunak eta gure zalantzak eta bidea ala guztiz bidea egin dugula. Orain, gaur egun beste bide gurutze batean gaude, beste erronka une batean. Eta egin dezagun gure aurrekoen antzera eutzi gure nortasun demokratikoari, gure ongizateari eta bilatu ditzagun hori guzti hori mantentzeko bidea. Lan horretan gure aletzoak jarraitzeko etorri gara gaurkoan. Eskerrik asko barriro be guztiei, andoni eskerrik asko Leilai guztiei ere, eskerrik asko bihotzer gaurretzen hemen gurekin egotea. Gaurko jardunaldia antolatzeagatik bizilari guztiei eta parte hartzaileei eta bereziki bai azpimarratuko nuke jardunaldi batean eta goiz guztia inbertitzeko prestutasun hortan oso adin ezberdinetako jendeko habilitatu asko ikusten dudala eta hori bera uste dut dela pozgarri eta bizigarri eta asmatzen dugun denon artean saioa ahalik eta emankorrena izaten.
Liburu baten, liburu baten aitzakian antolatutako jardunaldia da hau, aitzakian diot, helburua ez da gaur liburua zaritzea, baina baita eskuiburua ezartzeko, eskatu digute, lehen minutu hauetan gaiak edo kokatzeko, marko bat ezartzeko, eta Andorik eta diot oso labur horixe egin nahiko genuke. Liburua diot aitzakia bat dela, eta liburua bera ere ez zen liburu egitasmo batetik sortu. Askoz gehiago izan zen, askotan alako gertatzen diren moduan, patuaren edo ondorio edo hainbat bihurgunetan topo egitearen ondorio bat. Andorik Mondragon Unibertsitatean dituen irakasle ikertzaile lanetan eta nik gustu ditudaletan bakoitzari bere aldetik tokatu izan zaigu azken urteetan jorratu behar izatea, bai irakasle lanetarako eta apurruan ikertzaile lanetarako ere bai munduko eraldaketak, teknologikoak, joera globalak, megatrends eta global risk eta halako txosten entzutetsuak behin eta berriro eskuartean ibiltzea eta aldi berean oso gertutik ere jarraitzen ditugu gure herriko aldaketak, datuak eta barrak eta nolabait kezka partekatu bat izan dugu eta elkarrekin topo egindakoan izandako elkarrizketa ezberdinetatik abiatutako gogoeta eta lanketetan ikusi eta kezkaz bizi genuen zer nolako zulo edo distantzia planteatzen den global risk eta megatrends horietan egiten diren irakurketen eta gure herriko eraldaketen artean. Gure herriko eraldaketez asko hitz egiten da. Inpresio gagu gehienetan hitz egiten dela oso modu sektorialean edo oso modu vertikalean eta oso gutxitan ikuspegi orokorrarekin. Asko dira irakurketa soziologikoak, nola ez politikoak, bai sektorialak, ekonomikoak, balioi buruz eta egiten dienak, belaunaldiartekoak, demografikoak eta bar. Eta bakoitzak bere aldetik, askotan ikusten dugu baita ere, munduko oerekin edo aldaketa globalekin erlazionatzen dituela horiek ezta. Baina guk gutxienez, faltak eman izan dugu askotan eztabaidaren erdigunean jartzea gehiago loturak begirada integral denitza, baina begirada zabalago batekin. Eta munduan gertatzen ari diren eraldaketa horiek guztiak elkarrizketa permanentean jartzea gurean ikusten ditugun eraldaketa ezberdinekin. Eta nola gure azken urteetako ibilbidean eta tapean horrekik antolatutako hainbat foro eta ekimenetan antolatu izan zaigu gai horietaz aritzea, turbalantzea, galdera planteatzea eta bar. Eta halako batean horrekin fundazioko deitzen diet incansables hauek, herrigintzako nekaezin hauek planteatu zuten eta zergatik ez dute liburu batean jasotzen. Eta hortik abiatuta ondu zen liburu hau, ez bere baitan liburua, bere helburu jarrita baizik eta gogoeta eta kezka hauek eztabaidara eta hausnarketetara ekartzeko asmo xume batekin bakarrik. Gure galdera nagusia da jabetzen ote garen bi gauzetan. Batetik jabetzen ote garen munduan gertatzen ari diren eraldaketen dimentsioaz eta dimentsio horien ondorioaz, eta bestetik, bigarren galdera da, benetan jabetzen ote garen gure herrian eraldaketa nagusi horiek ere duten eraginaz eta gure kokaleku eta tamainaz dimentsioaz. Bi galdera horiek dira gure lanketa hauetan ardatz nagusiak, ezta? Ondo dago megatrends eta halakoak irakurtzea eta halako distantzia batetik ikustea, baina horrek zer esan nahi du benetan. Ideiak ere horrentxe aipatzen zuen, dia 100 urteko hainbat ibilbide historikotan gertatu diren momentu ezberdinak aipatzen zituen, eta momentu honetan konturatzen algara zer gertatzen ari den, zer azkar gertatzen ari den, eta bestetik horrek gugan eta gure herrian eta gure herriko dimentsio ezberdinetan ze eragin dituen.
Bueno, galdera horiek izan ditu bardaz, eta horiek dira nolabait markoa gaurko jardunaldirako. Liburuan, zorionez, ez gara usartzen hori erantzuna ematera, eta ez da gutxiago ere, baina badago gutxienez irakurketa bat, aukeraketa bat, eta interpretazio bat munduko joerena. Ez da beste munduko joere gurea duten eraginarena, eta bi planotan. Lehen planoan, hainbat joera ekonomiko deskribatzen eta interpretatzen dira, tendentzia orokor munduan direnak, eta nolabait uztartzen saiatu gurean ere badauden eztabaida batzuekin, eta bigarren planoan joera politikoak, bigarren zatiak joera politiko nagusi batzuk mundu mailan, eta bereziki mendebaldean ikusten ditugunak aipatzen ditugu, denon agotan dabiltzan polarizazioak, populismoak, desafekzioak eta bestelakoak, eta liburua beraz, marko horretan kokatzen da. Esan bezala, erantzun handirik ez dago, dagoen adia gai batzuk jartzea, bertxota esaten bezala puntua edo gaia jartzea, eta gaur ere horixe da asmoa jardunaldi honetan, ezta? Bi elementu nagusi horiek herri baten aurrera biderako, ez dakit nagusienak diren, baina nagusietakoak behintzabait diren dimentsio politikoa eta dimentsio ekonomikoa marko berean jartzea, uztartzea, joera globalek argitan begiratzea, eta munduari bereziki Europatik eta Europara ere begiratzea kokatzeko eta gure aurrera biderako argiak eta gogoetakoa elkarrekin lantzeko. Eskerrik asko. Eta helburu horrekin bat eginaz, gaurko jardunaldian ahalegin berezia egingo duguna da, ez enbeste munduaz eta munduko transformazioaz egiteko, ezin eta transformatzen ari den mundu horretan, gurea bezalako eskualde txiki batek, ze aukera, ze erronka, ze zailtasun, ze ezintasun dituen, elkarrekin reflexioan. Labur, gaurko egitaragoa aurkeztuko dizuet, guk euk hau diseinatzerakoan ze zentu eman nahi izan diogun zuekin konpartita egin batera. Liburuan izenburuan sustraitu ditzarea gutzen da, errokoak direla transformazioak, eta gero batutan oarkabean pasatzen zaigun beste joko bat ere badago eta da transformazioak ari dira gertatzen, baina, eta hau da, zeura eskindarrikuntza, transformazioek lehenengo aldiz mundu osoan eta aldi berean ari dira gertatzen. Eta uste dut batutan ez garrela ideia horretaz jarraitzen. Ez hori transformazioak gertatzen ari dira, baizik eta transformazioek mundu mailan eta aldi berean ari dira gertatzen. Norbaitek esango du, eta hori gaude osoa da, neurri batean. Eta jarriko dut adibide txikila. Eduntzat, joanek eta diok, eta reflexioak egiten ditugunean, edurri egiten duguna dira. Azken pare bat mendetan, azken 2 mendetan, berezki 2008 zaurreitik horrela, guztiopatigu transformazioa ondira tomatzela, guk industrializazioa deitzen duguna, urbanizazioa, sistema parlamentarioa, alfabetizazioa, eta beti pentsatu izan dugu guk eur, edo dintzat, Europak bizi izan duen enean, hori gauza ohikoa. Kontua da, azterketa konparatuek erakusten digutena da, gaur egungo biztanleriaren terminotan guk normaltzat bizi izan dugun hori bederatzitik bat pasetxo bizi izan dugu. Honek azken batean esan nahi duena da guk industrializazioa denitzen dugun prozesu hori, Ingalaterran sortzen da, pixkanaka Alemaniara zabaltzen da, eta denborarekin Europan eta Estatu Batuetan azeleratzen da. Eta oso berandu, eta oso modu azeleratuan, Japonian eta Eguakorean horretan. Perspektiba hori, kontutan hartzen baldin badugu, jabetzen garena da,
gaur egungo transformazioak izaera oso diferenteko izateaz gain, ia mundu osoan eta aldi berean gertatzen ari dira. Honek azken batean esan nahi duena da, adituen hitzak erabiliz, industrializazio prozesuan eta ginen luzetan mundu mailan divergentzia ikaragarria handi bat ematen, mendebaldearen eta munduko gainontzeko sarearen artean. Aldiz, oraingo transformazio berri honekin, aski izan dira 15-20 urte, konvergentzia handi batea abiatzeko. Konvergentzia teknologiko eta ekonomiko ikaragarria handi bat ari da gertatzen dugu mailan. Nik hain abstraktu kontatu dizuedan hau zertan datzen. Honek bestean beste esan nahi duena da, ez bakarrik, Europatik edo mendebaldetik, Asiako hego-ekialdera manufaktura eta eskulan intensiboak desplazatzen ari dela. Baizik eta gero eta gehiago, Europa eta mendebaldetik kanpo, goi-mailako kualifikazioko okupazioak ere badituzte. Hau, besteak beste, zergatik da garrantzitsua? Besteak beste, garrantzitsua da, gure enprese, gure herri erakunde, aspiratzen dugun bezalaxe, orain esaten da, ondasun eta zerbitzuen ekoizpen katean balioen erantziak hortatzera, bai, baina Europak eta mendebaldean ez ezik, gero eta zonalde gehiago daukate, horretan lehiatzeko gaitasuna. Edo eta esaten dugunean, transformazio handiak bizi ditugu. Europan askotan hori asoziatzen dugu, erdiko klasearen zentraltasunari. Desafekzio politikoa ditu. Hori neure batean egin da. Perspektiba mundialak eta konparatuak esaten dizuna zer da. Esaten dizuna da, munduan inoizko erdiko klase handiak daukagula. Batzutan inportantea da jabetzea, mundua transformatzen ari da, eta agian lehenengo aldiz, guretzat hain positiboak ez diren efektuak beste batzuentzat izaten ari. Produkzio gaitasun handia daukate, ez dezagun ahaztu erdiko klasea direnean, produzitzeko ezezik konsumitzeko gaitasun handia. Laugarren, esaten dugunean, mundua transformatzen ari da, benetan ari da transformatzen ari dena, orain artean ez bezala, ez da soilik Europa edo mendebaldea, baizik eta mundu. Hau guztia zergatik importantea. Ez hain beste munduan zer gertatzen ari den. Jakiteko bakarrik, baizik eta orain gaurko mitegiarekin egingo dut lotura, gure herriari buruz, edo gure bezalako eskualdere txiki bati buruz, reflexionatzen ari garenean jabetzeko gure dauzkagun erronkak, aukierak, zailtasunak, Europa edo mendebaldeko eskalan ez ezik, munduko eskalan reflexionatzen. Gaurko mitegia ez da hain abstraktu eta aspergarri izan. Nik nahi dena zen, du morokor bat ipini, jabetu gaitezen gaurko goizean mitegingo ditugun gauza asko zentzua hemen azten. Orain, hasiko naiz miteriko kontespenak egiten eta bat aurreratzen zentzu konbidatu ditugun eta zer konbitu ditugun. Guk egonean mundua transformatzen ari da, sustraitua dira eta teknologikoa dut eta bere ikusiko dugun beste askare bat. Gure galdera da, gure bezalako eskolate txiki batek, herri erakundeetatik eta enpresaren mundutik zeintzuk diuru nahi duen, zeintzuk erronkak dituen. Erronkak askotan aukerekin lotzen dira, eta hori ondo dago, baina beste batzutan mugak eta zailtasunak dira. Gaurko bi zelariek, gai hauetaz, gutxi asko, egingo dute, baina herri erakundeetatik, Nafarroako gobernuan, arlo ekonomikoan eta industrialik, zer politikoetan garatzen ari garen, horrelako kontestu batean lehiatzeko guztion hori izan behar bezala. Horretarako, zein pertsona horrea, esperientzia politiko duzio izatea zabatzen, Nafarroako gobernuko industria kotxeia egin. Nire dugu esan da beraz,
taldeak planteatzeko Zeren aldia eta gero, ikusiko segundu bezala, lantaldeetan egiteko gara. Lantaldeen helburua bikoitza da. Alde batetik, hemen zaudetenok eskarmentu handia duzun pertsona zarete, zegoen esperientziatik, zegoen ezagutatik. Eta era berean, jakina, transformazio eta sari garenean ez gara bakarrik ekonomizazari. Orduan, zegoen agautza proposa izango da, transformazio ekonomiko ez ezik, transformazio ekonomikoa, beste batzuk demografikoa, beste batzuk industria eta kultura zegoen. Ez dela, aurkezpena partia da. Lehenengo bizlariak bereziki arreta ekonomian definituko dute, eta gero lantaldeetan diversifikatuko ditugu ahotsak, bestelako gai batzuk ere atera dituzte. Hizkuntzaren gaia, demografiarena, etorkinena, balioena, elkarbizitzaena, beste elementu asko dago oso importanteak direna. Horretarako talde lan jarri dutxatu. Eta gure gaurko jardunaldiari itxiera emateko mainguru bat antolatu dugu, eta aleginduko naiz, ondo esplikatzen du, zergatik antolatu dugu mainguru hori eta zer bilatzen dugu mainguru hori. Alderik eta behin pertsona aurkeztuko ditu. Moderatzailea Micaela Cañada soziologoa izango da, eta mainguruan parte hartuko dute Patxi Palizti soziologoak, Iñaki Goinuan historialariak, eta Jone Arraiz ingeniari eta Arantzulareko zeintzuk dira Jon eta biok askotan egiten ditugun reflexioak eta nola lotzen dugu hori mainguruko puntuari. Alde batetik esaten dugu. Egia da, transformazioa bizi dugula, eta segurazki gaur egun bizi dugun transformazioek ez dauzkate aurrekari. Denezan bezala esate baterako, transformazioa mundu mailan eta aldi berean. Eta hori ukazina. Baina bigarrenik esaten duguna da, baina lehendik ere gure herriak askotan bizi izan ditu transformazioa. Eta neurri batean jakin izan dugu aurrera egiten eta gizartea ere egiten. Mireiak esate baterako 30. hamarkada. Eta baranderan egin manterola askotan daukate esana, gure herrian transformazio espiritual eta moral importanteko unea dela, etxeetan telebista sartzen den momentua. Beste batzuk, industrializazioa joan dute. Beste batzuk esango digutena da, 16. mendean, gurean, zuzenbide pirenaikoa nagusi izatetik, pixkanaka, lege positiboa nagusitera pasako dela. Guretzat gaina horretan baina sasoi historiko diferentetan gure herriak transformazioa bizi izan ditu. Ez da hau lehen batia. Gaurkoak singularidade bat da. Baina lehen ere bizi izan ditugu eta gutxi asko jakin izan dugu hori erantzuten. Orduan, ideia horretan abiatuta gure mainguruan planteatzen duguna da. Zeintzuk dira lehen bizi izan ditugu transformazio garaietan aurrera egitea posibilitate diguten arrazoia. Horretarako, Patxi Palizti, Iñaki Goinuana, sasoi historiko diferente ezagutzen dira daukate, pertsona eguditasuna, ikuspuntu humanista hor oso importanteak dira, eta horrekin batera, Jone Arraizek izango diguna da, Paliztiotik, esperientziaren zentutik, asko gau ikasteko, baina sasoi honek dituen pekuliaridadea direla eta berrikuntza batzuk fundamentalak dira. Reflexio horretan egingo dugu. Zer daukagu gure aurrekoetatik, gure aurreko esperientziatik ikasteko, gauz asko dagoelako, baina zer da eraberritu edo berritu behar duguna. Eta hoxe da. Jon eta biok bereziki lantzen ditugun gaiak, idea horretatik prestatu dugu gaurko mintegia, eta alegin egin dugu, eta euskaera, gaurko jardunaldiari euskaera, elementu alde Gipuzkoako aldun nagusia. Alegin handia egin dute, legean dugu plan estrategiko bat garatzeko, baizik eta baita ere, gutxi asko, kezka hauekin eta nahiko bat datorren lurraldearentzako diskurtsoetan osatzeko, pertsona erdigunean ikusten duena, ongizatea ditzatzen duena, lurraldeari zentu bat eman duena, eta komunidade alemenak demokraziak egin garatuko dituena. Gure gaurko jardunaldiari itxiera emateko, hitza
esaldi labur erakargarria izango da. Hauxe da, saiatu naiz, joan eta bion kezkak eta gaurko mintegia uztartzen. Hasita bezala entzatuko dugu, joan eta bion izenia, beste dena eskerrik asko, zain garana fundazioari eta fundazioari aukera batean eta miliga joan eta bion izenean, beste egin, eskarrak eman, gertatu, zaiten, guzti hori. Entzateko, orain miliga joan eta bion zetxiko gara, eta horrentean, ordenamente eta gero zigorriko zarete. Orkezpenarik inak daude, beraz, mendik aurrera, zuena da hitza, nire esker guztiak eta industria eta transizio ekologiko eta digitalerako sailburua edo departamentua bezala eta hemen egin duena da bereziki industria nola ikusten dugu gure ekonomia Nafarroan hasiko naiz lehenengo zatia bizka bat nola ikusten dugun lehen aipatu den bezala mundua nola ikusten dugun zelako eraldaketak kontatzen nahi gaitu munduak eta gero Nafarroa bezala zer egin ahal dugun. Di tamaina baimenak izan behar dut, ez du lehen nolako garantzirik, beraz, gauza asko egin ahal dugu eta hori da erroka eta hori da gure lehentasuna bai Nafarroan. Beraz, mundua aldatzen ari da, ustute denokari daukagula, eta ondo da, aurrera pauso bat da. Egia zen da, pandemia horretik izan diago izatea, etzen ondo hartzen askotan. Ustut bai, pandemia eta gero eta pandemia zer edakari dugun musika gero, denok daukagu hori argi eta mundua aldatzen ari da. Hori bai, eta hori da aurrera pauso handi bat. Zanatutea, gauzetan eta hainbat puntu zehatzetan aipatuko behar bezala. Azteko aldatu da ez oso mundu hortik, katean, biziari gara, egia esan da, izakiok berri beti izan dugu gerra gurekin egitea da. Azkeneko milaka urtean, ez da urte bat egon gure historian, izaki bezala, gerrarik izan ez ditugu mikez, baina egia esan da, azkeneko hola horretan, bai Moski Ukrainako gerrak, kriston eragina izaten ditu. Europan, Gazako gerra eta indarkeri maila baita ikusten ari dugu nola areagotzen ari den, hainbat lekutan, baina beste batzuk gerra da hain mediatikoak zirenak, Saheliko adibidez gerra, eta nahiko ere dugarria gara gainera zenbako mezuarekin, Bielorrusia lego horrekin, beraz bereziki Frantzia, baina bai Europa Occidentearen aurkako mugimendu bat bezala, erraz egitek bizi daude, Myanmaren, Libanon eta beste hainbat tokitan, Afganistan, Irak, Siria, Libia, hainbat tokitan, hor jarretzen dugu gerra eta desenkortasun honekin. Eta baita ere, 2008an hainbat hauteskunde prozesu garrantzitsu izan dira, eta igualen izan nahi horten, besteak beste izango ditugu hauteskundeak Mexiko, India, Pakistan eta noski estatu batuetan urtearen bukaeran, beraz horreta gure erronka handiak izan ditugu Europa bezala.
lehenengo aldaketa egon ikusten zena. Horrela ikusten dugu bai mugimendu berri bat munduan. G7 famatu hori eta Occidentean, nezala Europa estatu batuak bereziki izan dugun indarra bai ekonomian eta bai munduan hori erabat eratatzen ari da. BRICS deitzen den talde ura, horretzen du Brasil, Rusia, India, China eta Afrika eta besteak beste gehitu dira azkeneko urtean. Gaur egun munduko populazioaren ehuneko 56 eskatzen dute, eta munduko ekonomiaren 37. Eta batu egin dira, itxenez elkarte bat sortu dira. Txina, India, bidez, bakarrik horiek badian dira, baina gitzen badiago Brasil eta Rusia, Ego Afrika hori ikusten dugu eta geopolitika arloan gauzak asko aldatzen ari direla, asko zen nahi dut zehar. Eta hori Europako batasunak bere lekua topatu behar du. Zu diskurtso hona egin zuen Angela Merkel horren dela Brexit garaian, horren dela laute, zakit Trump bultatuko den edo ez, baina horren dela urte horitzen bagara, zitudien anglosajoiak erotu zirela momentu batean. Zegoen Brexit, Trump zegoen estatu batuetan, eta Australian arraroak egiten ari zituzten, besteak beste. Eta Angela Merkel oso diskursoan egin zuen, esan ez Europa bakarrik ondera zuen. Bazena garaia ere pentsatzeko bakarrik ondera, eta gure politika zabaldu behar genuena. Egia da, eta hori bidatukin bakarrik oso ondo adierazten da, azteko populazioa. Populazioa hori oso liburu honak zute behitu, baina nintzen azazpian, Europako batzordeak eta zuzuen liburu txuri horretan, argizaten zuen populazioa. Eguneko 6, munduko eguneko 6, horrezkatzen dugu Europea. Hau da, egun gizaki egitatean 6 bakarrik dira European. Hori berez, nahiko ere gularra. Bigarrena, ekonomiaren aldaketa. Horren dela 15 urte, inkluso 15 urte, bizka gutxiago, Europako batasunak munduko ekonomiaren 33 horrezkatzen zuen. 33. 15 urte geroago, eguneko 18 da zuen. Hor irabidatu, nola eraldaketa hau aurrean daukagun. Bi adibide zehatz, aipatuko ditut, positiban aipatzen dira, oso eredugarria da, Putin eta Putin borka bat elaten eta zenolako harrera egin zion Europako ordezkariari Macron amaturatu zuten Europako buruan. Mundua aldatu da, beste datu bat da, bidez horreian agertzen dena. Herrialde demokratikoak murriztu egin dira azkeneko hamarkadan. Mundu mailan, demokraziak eguneko 16 beruntz egin dute azkeneko hamarkadan. Baita hori kontutan izateko. Ekonomian berroari gehiago sartzen, geopolitika noski ekonomian dauka impacto eta eragin handia, Alemania ikusten dugu. Una forroan, egia esan da, nahiko ekonomia germantzatu dago, multinazionalen eragina, internazional eta alemandaren eragina oso handia da. Eta beste gozaren, Lero zuzen ematen dituena, beste alemandaren legorikoan ziren zaneza Norvex eta bat. Alemanian Nafarrotik oso gertu begiratzen dugu beti zerretatzen. Badakigu Alemanian adibidez krisi sakon batean sartuta daudela, joatzen urtean bere azkundea 0,3koa izan zen bakarrik, hori transizio teknikoa deitzen zaio, eta gainera guban inflazio asko sartua izan zen, kasi uneko laua 2,7. Alemania baten, izakit historia laburrean eratzen dut behiratzen badugu ezagin noiz, Alemania guban inflazio tasa handiago bat izan duen. Hori baita kontutan hartzeko. Egia gara ikusten horrein dela urtea zeian bukatzea espero zen, eta beraz, modelu zen pixka bat. Baina, Alemaniako ekonomian ministeritzak egin zuen sosten bat, ikan zen urtean, eta hainbat datu edo ondorioak eta zituen zer egin bat zuten Alemanian, zer gertatu den eta zer egin bat zuten Alemanian goera hori buelta emateko. Azteko aipatzen zuten goera komplikatu batean daudela. 2019ko ekainetik eta 2023 industria ekoizten adibidez, alderatzen badugu,
eguneko 7 jaitsi egitera Alemanian. Ez bakarrik urte batean, baizik eta ja 4 urte batean, bere dituzte ekoizpena ehuneko 7 jaitsi egita. Eta hori emateko bat arrazoiak ematen zituzten. Azteko, daude, Txinako eskaren jaitsi da. Txina gero eta gutxiago erosten dio Alemaniari. 2009an Alemanian zen munduko 3. esportatzaile handiena adibidez, gaur egun plaza hori galduko eta sektore ekonomiko askotan lehiakin egisa zuen proiektua eta ere atzerun zeina. Bestalde, onartzen du Alemaniako ekonomia ministeritzak digitalizazioan berandu sartu egin dira. Europa mailan estatu aldamentaren. Hirugarrenez, lan merkatua berritu behar dutela, behar handia datela, lan merkatuan berritzean. Eta horren puntu bezalekatzen dute Alemaniako eredu ekonomikoa ondartzen ari den energiaren kostu handia. Hori ikusten ditugu jargira aldaketa digitala eta berdea. Berdea da energia, berdea da ekonomia zirkulara, aipatuko ditut. Baina Alemaniak nola esplikatzen den zeroen egoeran dauden. Ekarpenak egiteko erabat prez, beraz, guk hori, bai Nafarroan nola ikusten dugu, bai konkretu batean, adibidez, monstro kimikoa ez, BASF, ez horre, 2023an adibidez, bere irabazleak ehuneko 76 jaitsi egin ziren. Besteak beste, eta hor bai, aipatzen den bezala, BASF, horrelako erraldoi bat bezala aipatzen dena, Txinako eskaria jaitsi dela, baina bereziki aipatzen du energiaren prezioa. Adibidez, aipatzen zuen, enpresa erraldoi honek eta oso adibide honetaz, hemen baita ere sufritu genuen horrelakoa, bereziki 2022an energiaren prezioarekin. Aipatzen zuten nola urte bakar batean, bere faktoria bakar batean, Ludwig Haskesen, horrelako bat, zerbait. Faktoria instalazioak, bakarrik instalaziorik, energiaren gain kostua zela eta 6 milioiko gaerak izan zituela 2022an. Eta hori, inkluso, horrelako erraldoi batenako, dela onargarria beraz, Txinako bitxira digitalizazioan berandutzea eta baitaren energiaren kostua hori da, zuzen ere, lan sektorearen erreforma hori zuzen ere Alemanian ikusten ari zutena. Alemania eta bai Nafarroa mailan, Araba baita ere, automobilintzan eta sektore garantzia egitatzen badugu, oso adierazgarriak, hau adibide bezala ipiniko dut baita ere, zer gertatzen ari den. Automobilintza eraldaketa horrek pasatzen ari dira. Beste, berriz dira ipatuko 2019an kotxe elektrikoa hor zegoen, etzen sozialki norako den baterik honen inguruan, Nintzita Europako Batasunan 2005-etik izan lehenengo estrategia, kotxean elektrifikazioari begiratzen badugu. Baina benetzen ez da debate bat ezean hori, dena aldatu den behar da. Eta orain, enpresa guztiek, guri interesatzen zeguna Volkswagen eta Mercedes, bereziki biografia prozesu horretan kotxe elektrikoak ikusitu behar dituzte, besteraz bere merkatuan amiko dute. Hau ez da bakarrik Europako Batasunak, horrelako 2022erako izan duelako konbustio motorak eto txetatu behar direla, aipatuko dut baita ere, munduak aldatzen ari da. Eta ikusten badugu Txina adibidez, hemen irizpide bezala. Txinan 2022an, gutxi, 30 milioi turismo saldo egitzen. 30 milioi ibilgailu. Horrek da Europako Batasuna, eta estatu batuek ikusten duten saltzen duten berdin. Txina merkatu bezala, estatu batuek eta Europan, baina handiago bihurtu da, automobilistan ari. Eta ez hori bakarrik, baizik eta 30 milioi kotxe horietatik, 9,5 milioi elektrikoak izan ziren, 2021. Txinak eraldaketa hori bizkortzen ari du, eta egiten ari du. Ez da beste horregatik izan dezakeen dituen igaz, Txinako markak Europara etortzen. Ez bereziki elektrikoak, hori ez da egia, datuei irrikatzen ari dugu, igaz Txinak Europan saldu zituen kotxeen uneko 90%, konbustio kotxeak ziren. Zergatik, bere jatorrian ez dutelako saldu. Ez dituztelako saldu. Beraz, zer egin duten? Prezio kosto, ja ez dituzten mundu guztira, ez da beste Europara. Beraz, baina, hemen nabarmendu behar duguna da, bereziki
Chinak pauso hori eman duela ja. Merkatu handiena da eta pauso hori eman du. Hau automobiligintzan entzatu dugu, baina ekonomiaren beste edozein sektoretan gertatzen ari dena da. Eraldaketa hori munduan ematen ari da. Horri guztiari erantzunez, orduan ja pasatu dugu Europako batasunak hainbat pausoak eman behar ditu. Besteak beste industria. Lehenengo aldiz, hainbat urtetan, industria planak bueltatu dira berezera. Bertan hemen beti izan ditugu. Bai, Euskal Herrian beti izan dugu industria planak. Gau ez da normala izan Europa mailan. Europako batasunak 2017an berreskuratu zuen industria plan bat ere ez. Erabat astuta zegoen zen. Industria bueltatu da. Lehentasun maila. Hori azteko eta bi erreflexio hau esto labor bilduko dut, zera susatuko nizateke. Erreflexioak egiten azteko, hainpatu den bezala, gure manufaktura beste kontinente batzuetara bereziki hasiera bidali izan dugu. Oso arrokutzak izan gara, horien dela 15 urte, uste genuen bai manufaktura bilatzen dugu, baina gu dakigu hau egiten. Gure know-how hemen geratzen da, gure kalitatea hemen egiten dugu. Eta doan bi gauzak ditugu 15 urte, eta bero, azteko prezioak behiratuz, erronka hori galdu dugu erabat, prezioan aldetik hori badaki aspaldi. Gara baten kompetitiboak munduan, baina ez kalitate maila ere galdu dugu, jarra. Aipatu dut kotxe txinatarrak, teknologikoki, eta esan behar da, eta hori horrek esaten zu, oso kotxe honak eta. Europakoak ez zain honak, ez erosi. Teknologikoki oso honak dira, eta bateria kotxe elektriko buruz hitz egiten badugu, gauza hori inkluso beha hori aipatu behar da. Kalitate ederra horretan baita ere irabazi gaituzten. Zertan gara European oso honak horrendik, eta zertan inork ez dituen beste aurrera pausoak eman. Berdeak izaten. Eta badakigu mundua gero eta berdea daudela. Ez bakarrik Pariseko itunak eta konpromesoak, baita ere hori nola gauzatzen ari dugu. Baina adibidez, azkeneko hamarkadan inbertsio berdeak, eta ez bakarrik publikoak, egin pribatuak sartzen ditugu, bider egun multiplikatu dira, bider egun. Sektore pribatuak berez inbertsio berdeetan hartzen ari du, inbertsio berdea bada du eta bidea elektrikoa, besteak beste, energia eolikoa, ekonomia zirkular egin moduan hainbat eta hainbat gauza egiten ari du. Munduak beraz aldatzen ari du, eta hor, bai daukagu momentuz lehentasun bat Europa. Inork ez daukagu bezalako elegin bat, inork munduan ez daukagu nolako konsensu bat, nahi dute, bueltatzen bada ikusiko dugu berriz ere, estatu batuak atzera pausoak eman dituen zentzorretan. Hemen Europan, kalean musikan uste bat egon geratzen da bidez, baina Europa orokorrean politikoki berde konsensu hori izan dugu, horrek errezten du gero bai parlamentu guztietan, ez bakarrik Europako parlamentuan, ezik estatu maila guztietan, horrelako politikak ezartzea. Bai emisioaren murrizpena, eta bai esan bezala beste energia berriztagarrien erapena, edo ekonomia zirkularren erapena. Hori denak errazten du. Konsenso politiko neko zabala kontuz, horrein arte Europan izan dugu. Horrek gure ekonomia da munduko berdeena. Beraz, zer esaten du, ez da bakarrik berdeak izatea, ez. Berdeak izatea da, inkluso komertzala, estrategia komertzala. Hori dago Europako hainbat dokumentuetan. Ez da bakarrik nahi dugulako, planeta gintzen nahi dugulako, noski. Ez gara gure estrategia komertziala dugulako. Orduan, eraldaketa berdea hor dago eta digitalizazioa da, digitalizazioari gabe eraldaketa berdea eta gauzina eraldaketa zaila izango da, eta hor bai, Alemaniak bezala bai onartzen dugu Europa mailan atzerapen bat daukagu. Adibide bezala, baita ere jarriko dizuet nola, adibidez, gure industria eolikoa Nafarroan eta Europan momentu latzak bizitzen ari duela, usten ari dugu Siemens Gamesa izaten ari duen galeak, Nordex izan dituen galeak algirti ateratzen ere azulotik eta bestaz, ari du operadori european hausinak munduan, baita ere 2023an arte galerak izan zituen, ari du bestaz baita ere bide honek tipikoa da, baina gure Europan joan urtean Europak aprobatu zuen European Wind Charter delakoan, eta hor zei konpromesu hartzen ziren. Zer aldatu bat dugu Europa mailan esaten zen. Energia berdea
txertatzeko plangintza hobe bat egin gara, plangintza eta prozesu askartzeko administrazioa, simplifikazioa gehiena egin gara dugu Europa mailan. Bigarrenez, berriz ere, Alemaniarekin, kontratuenarekin kointzitzen dugu, langileen gaitasunak eta prestakuntza hobetu behar ditugu Europa mailan. Finanziazioa hobetu behar dugu, finanziazioaren eskuratzea. Nazioarteko ingurune bidezkoa eta gehiagoa, baita aipatu gara, gaur egun, gure nazioarteko politika, komertziala, 2005koa da. 2005an Txina agertzen, eta berriz ere aipatu bat Txina berezik, ez da bakarrik, 2005an aipatu dut, Europak munduko ekonomian 93 ordezkatzen zuen, eta ekonomia fiskala horrela esan dut, exageratuz gure zen, 15 urtetan ero, kasiko 20 urtetan ero, aldatu dara bat, gure politika komertziala berdin jarretzen. Autogintzan oso adibide zuzena da. Txinatik Europara, kotxe bat importatzeko, arantzela 15 da. 15. Europatik Txinara kotxe bat exportatzeko, hango arantzela 25 da. Hori gaur egun ez du erantzuten gure realitatean, politiko komertziala aldatu behar dugu, eta azkenik baita ere konpromesu hartu behar dira politikan industrialekin. Hori adibidez da eskatzen digutena, konsensu horretan gaude Europa mailan. Hori da Europa, ez? Zer nolako erronka ditugun, zer nolako momentuan gaude, ez da gu txarrak. Europan azkeneko 15 urtetan ez gundea izan dugu, baina beste batzuk gu baino askundea askoz ere handiago izan dute, eta gu baino askoz ere jende gehiago dut. Beraz, Europa txikitu egin da munduan, hori bai esan dugu, eta nola erantzuten dugu eraldaketa hori dugu. Eraldaketa ekonomikoa behar dugu, eraldaketa berdean eta eraldaketa digitala. Orduan hor eta ikusita munduan aldatzen ari dena, zer egin dugu Nafarroan. Hori da egin genuen azkeneko urteetan egin ditugun kalderan. Ezin dugu esan mundua, Europa berrutzi joa, Europa berrutzi askotan joan da, eta lekin aurrera egin dugu berriz ere, eta ez da dramatiko nire ustez, baina bai, neurri eta hartu behar dira. Guk azteko, beti bezala eta oso labur epatuko dut, da barneko analizi bat egitea. Zer gara Nafarroan, zendigan gure indarrak eta bertazia bereziak eta nola egin barroko ez. Nafarroan industria da bereziki garrantzitsua, esan behar dut, Euskal Autonomia Erkidegoan baino 7 puntu gehiago ordezkatzen du industriak ekonomia, uneko 10 ordezkatzen du ekonomia zuzena, ingenieria gabe, askotan datu egiten badu, industria, soilik industria, gure ekonomia eta zikeriena Nafarroan. Beraz, argi daukagu hori zentu bat dugula, horrek zentzen badugu, gero beste sektorea dentaren konurak izango dituzte, eta baita ere, zenbat irekia da gure ekonomia, erabat esportatzailea, eta oso sektore identifikatu batzuetan. Autogintza, energia berdea, sektore agroindustriala, eta osasun. Baita ere, lau sektore hauek benetan ikusten ari ditugu indari da ateratzen ari direla. Orduan, legealdi berri honetan, zuk maiatan izan dituen hauteskundeak, gobernu berria abuztuaren bukaeran eratu zen, eta horren erabaki denuen gobernu bezala industria mahai bat eratzea. Bi arrazoiak ikasteko departamentuaren izena aldatu zen, zena industria departamentua, hori azteko, eta maila oso hartu genuen argi usteko hau zela gure baita ere egitasun politikoa. Industria inbertzea. Nafarroan ez dugu inoiz hamarkadak ikusten baditugu, bai urteak eurego eta baina hamarkadak ikusten baditugu, inoiz industria betu batu pisua Nafarroan. Ez eta hamarkadak, ezkeneko hiru hamarkadak ikusten badugu, hamarkadak bukatzen ditugu datu hobeagokin. Eta hori, ez daude erut behinetan, momentuz boruz dikoa datu hori. Baina, zer egin dugu? Argi mundu aldatu dela, Europa
txikitu da, berdeago izan gara, digitalizazioa oso hori eman behar dugu, hainbat erabaki ez daude gure esku, politika komertzial komun ez daude gure esku, ezin dugu zer egin, planteatu dugu, hitz egin dugu Bruselan, eta baina ezin dugu zer egin. Zer egin dugu? Gure ekosistema landu. Ekosistema itzuri ez dela oso sexia, baina ez erabiltza. Da benetan egin behar dugu, da gure ekosistema aldatzea. Eta ekosistema aldatzea da hainbat puntuotan hobetzea. Adibidez, lehenengo gobernantza. Hori oso garrantzitsua da, bezetan operazio publiko-pribatu horren inguruan eta beste batzen ari dira, baina noski ondo antolatu behar ditugu, gure eragileek, bai pribatuak, publikoak eta gobernantza hori indartu behar dugu, denok eta erabaki gero eta izkorragoak eta onak egiteko. Balioak izan bakarrik puntu bat, balioak baita ere ekonomian kriston eragina daukate, ESG printzipio automatu horiek, gero eta gehiago enpresak justifikatu behar dituzte. Ez da beste. Noski balioak dira. Baina bereziki baita ere ikusten ari dugu nola, gure enpresa familiarrak momentuz babes jasotzen ari dute, gobernutik ari ez, eta hori ere guri asko gustatzen zaigu, zergatik urraldetasuna daukaterako. Enpresa familiar bat, orokorrean, eta zaizten badu enpresa familiar hori aldatzen handitzen denean, fondo edo atzerriko funtsa bat izantzea, beti erroak izango ditu gure lurraldean eta hori da gain zuzen ere beste sendotu nahi duguna. Ekonomia soziala, egitza ekonomia nola ez, gauza eta erroa razoi berbera datik, lurraldetasun hori dagoenko besteak beste, baina balioak hori denak ikusi bat dugu, baloratu bat dugu, eta nola sartzen dugu gure planetan, eta datorren urtean aprobatu beharko dugun foru lege industria bat. Hau dena lege batean jarri nahi dugu besteak beste. Hirugarrena pertsonak, ikusi dugu nola bai Alemania Europako batasunak eta bai bizitatzen duan edozein enpresak aurkatzen du leheneko arazoa bezala, erronka, trebakuntza, kapazitate falta dago, erabat, hau gainera oso momentu askotan esplika ezin garen zerbait, bere zentergutaz ikusten dugu, baina gaian da enpresen askotan, da lehenengo eskatzen da. Bai formament profesional, dugu eskitza hau, edozein enpresa bizitatu dut, eta batekerrerik, eta bai egin mailan nola falta diren kapazitateak trebakuntzea besteak ez pertsonak lan talde bat bezala sortu dugu hau dena hobetzeko. Trantsizio ekologikoa erabat behartutak gaude. Azteko, gaur egun energia, trantsizio ekologikoa bi hilo ditu, energia eta ekonomia zirkular. Energia, gaur egun Nafarroan eguneko 23 konsumitzen dugun energiaren eguneko 23 berriztagarria da. Eta berriztagarri jatorri bat dauka. Oso zenbaki altua da. Europa mailan dauden top 10 esaten den bezala. Oso altua, gainera ere oso gure bai Europa mailan eta bai gure planetan eguneko 55 izan dugu hemendik 6 urtetara. Horren inguruan 95 proiektu berri onartu ditugu, bai berriztagarrien inguruan, bai eoliko eta fotovoltaiko, energia behar dugu eta asko. Autokonsumoa baita ere indartzen ari dugu, horrengo hirurehuna auditu lortzea, auditzean lortu izan dugu azkeneko 3 urtetan, komunitate energetikoekin batera, eta ordena beste pilar bat, eta noski efizientzia energetikoari esaten dena. Prezio altuak eta efizientzia energetikoa hobetzea. Azkeneko hamarkadan, adibidez Nafarroan, ez eta industria handitu izan, azkeneko hamarkadan energia ehuneko 16 gutxiago kontsumitzen dugu. Beraz, gero eta efizienteago gara, bereziki industria marina. Baina, energia berriz ere, hemen esan behar dut, ezin dugu horrela jarretu, baina gure energia sortzea, lortzen ez badugu, kompetitibitatea galduko dugu. Ez dela zetorreko da beste krisi bat, ez dakit noiz, nik espero dute, agurra duzitzen, espero dutzerako edo motzean ez izan, baina 2022an izan genuena, pasako da berriz ere. Badakigu, jarra baten ondorioz, edo presio ekonomiko, edo gain zuten, baina gaza prezioa egoko du, eta gaza importatu
Beraz, gure energia sortu behar dugu kompetitiboak izateko. Beraz, ez gara kompetitiboak izango eta gure industrian zailtasun ikaragarri batean sartuko dugu. Eta ekonomia zirkularra. Ekonomia zirkularra baita ere Europa mailan, legealdia bukatzen nahi da, ekainan izango ditugu Europako hauteskundeak, baina ekonomia zirkularraren inguruan kriston pakete legislatiboa prestatzen ari du, izan beste pasaporte digitala eta hainbat neurri. Gazteleraz hau, euskaraz ez doi beste konsegitzen, baina gazteleraz inglés errefamatu horiek, la reparación, reutilización, revalorización de productos, reciclaje, hori dena, erreguzki horiek, bai edo bai, ez da bakarrik ideologikoki konpartitzen dugu ekonomia zirkularraren militante hutsa nahi, ez hori bakarrik legez etorri gara, eta zan bezala lehen inbertsioa baita horren inguruan etorri gara, arrazor, bai ditugu erronkak gara, transizio digitala, eta beste lantale bat, inbertsioak nola erakarri, nola zure lurraldea atraktiboa izan atzerritik edo etxetik etortzen diren enpresak edo zure lurraldea inbertitzeko, simplifikazio administratiboa, bi gauza erronka ditugu administrazio bezala, inbertsioak erakarri nahi baditugu. Lehenengoa da, aberatsak izatea, enpresa asko, ez dugu izkotatuko, dirua eskatzen dute esatzeko, bai fiskalitatea edo diru laguntza zuzenak, esperte tomatu hori da, inbertsioak egiteko, nola laguntzak eguzu, beraz, atraktibo izateko izan bat zera aberatsa, pertsonak bezala guztiko dira, ez nintzara. Aberatsak edo eta azkarra, izan bat zera azkarra. Zer nahi duen enpresa bat, ez darri nahi dut, ezaidazu urte batean izentze izango du bat. Eta horretan baita ere hobekuntza pila bat daukagu gure esku eta espero dut hori bat hori urterako ere aztea hobetzean. Lurraldean, zenolako infrastruktura bat ditugun, trena, estrena, kanal de Navarra, enbate batean ditugu, eta bero finantzazioa eta fiskalitatea. Lan talde guzti hauek, eta gehiago, ekintzailetza sartu, IDG, innovazioa guztien behar dugu, ekosistema honetan, eta inbatean beste hor gauruan sartu talde. Hau da, egin behar duguna, eta egin behar duguna gobernu bezala, munduak dauzkan erronka guzti horiei erantzuteko. Beraz, ikusten badugu, segon nola ikusten dugu debatea, zieran, ikusten dugu nola mundu aldatu den, zer egiten ari den Europa, zer nolako erronkak ditugu, munduko biztanlerian uneko 6 gara bakarrik eta orlantze egin dugu, hori dena hor dago, hainbat gauza daude gure esku, baina beste asko, bai, besteak beste, tentatzen duen bezala hemen atzen positibo horretan, ekosistema hori hobetzea. Lan eta erronka ikaragarria da, landu egin ditugu, hainbat industria planetan ditugu eta ez gara inolaz ere zerotik hasten. Baina eraldaketan momentu baten gauden, eta hori dena aldatu eta hobetu behar dugu mundu honek eskatzen adituen erronkei erantzuteko eta honekin bukatzen dut, metodologia dut esplikatu, zergatik, akizuei, Shakespeare irakurriak handik bazarete, eta laureu urte idatzi zuen hori, eta irakurri zuten komedia bada, Nafarroko erresumako erregia da protagonista komedia honetan. Hasieran bere lehenengo paragrafo honetan duena da Nafarroak ez munduko wonder hori izan behar dela. Hori da, gure erronka, Nafarroko gobernu bezala, horretzen gara beti. Ez autoestima baita behar dugu, prozeso guzti honetan, platiko ateratzen dugu ere segi, autoestima baita behar da. Oso potentzial ikaragarria daukagu, bai Nafarroan eta bai Euskal Herria osoan, hori behar behar duguna, gure ekosistema landuz, lan zehatz bat daukagu gure aurrean, eta esan bezala, munduan tamainak ez du inportan, eta zeresan handia izango dugu, ziur nago, globalizazio prozesu honetan. Bueno, egunon danoi, espera egun, aurreko guztien
bilatzeatik. Zaitu naiz zerbait aportatzen, zagit lotuko dudan, eta aurrez ezan, hau ez dara nire ekosistema. Testigionan ibiltzen ez, egunerotasuna ibiltzen ez, eta hortaz aurrez ja, gezi izan dakoak edo joke okerrak barkatu. Ondan aritzen, eta hortaz berrien ez. Aipatu baita, ez duela kooperatibetik abiatu arren, eta gure ekosistema hori izan arren, ez duela kooperatibistan da egingo. Saiakera da, gure realitatetik abiatu eta nolabait guztiontzat transversaladian iriak izatu eta ekarpena hortik egingo duela, ezta? Eta gero menako zorkezpen bat, zaitaren pixa pedagogiko izaten, eta irakurtzea izaten, hortaz. Hemen zuen eskure egiko zuen, eta hemen apoio mentxe egiko ez, baina gero frein egin zenezko, eta eskure eskura da. Nonik hitzeien duz? Gure realitatetik, gure realitatea, hiruta baina persona gela, 11.000 euroko fakturazioa, munduan barrena gauden, 50 lurraldetan gaude, eta multisek sektoriala bereaz. Industrian, automozioa, makina herramienta, zein errekuntza eta bar, gero banaketan ere badaude, segurutan ere bai, finantzetan ere bai, ezagutzen ere bai, eta neko aberatza da, ez da? Gure ikusten ere garena, beste askorentzat ere gure euskal ekonomiaren fraktal badala, ez? Hortan dugulako. Ditzein zinun baita egunerokotik. Nire egunerokoa hoxe da, batasunegi lan egin, taldekin lan egin, erakundeari evoluzionatzen zaiatu, lagundu, gobernantza landu, zuzendaritza partiekin lan egin, identitate kooperatiboa garatu, hori den egin. Egunerokoetan, buruelari zartuta egiten ez, eta nuiz hemen zaitzen dut eta perspektibatzen. Nora, beti joko hori da, eta eguneroko ikusi, perspektibatu, nolabait orokorrak izan dituzten ikasketak eta ausarketak egin, eta berriro, etxe igurrera, ez da? Nolabait dantzan eta balkoian, ez da? Dantzan eritxu, baina noiz egin balkoia egingo, dantza ariketa horretuen egiten, ez da? Eta hortik, joko horretik atzea izu eta horretik bat. Lehenengo, eta gero tesi horokoa erutxe da, bi horiek jagunan, lehenengoa, euskal gizarteak, nire ustez aurreak euskal eman duela, gaur eguneko onditzantzen mailan mantendu nahi dugu. Ez da, gudela, mantentzen ari garela, eta gainera gure azten. Lehenengo kezka hundi bat hoxie da, ezta? Bigarrena, aldaketa horretan, enpresari zentrala da. Eta zentrala batez ere bi terminotan, ez? Bata, ez da gara gehiatorri izaten, noski baiet, baina baita, personean, kompromisoa eta protagonismoa sustatzen, hori garako dituzte gaur egun, gizarteari eman gerekion, indargune edo nolabait bertude hondia. Eta gero azuleko zergatik, ez? Personean zentraltasuna eta protagonismoa personean emateko. Lehiaren badentilan nagusia eta Mikelek hori egontxea izan duz, da? Ja ez da horretz ezte, gaitasun finanzioa bai dela, ez da teknologikoa bai dela, baina batez ere, gaitasun nagusia da, merkatuko seinaleak gari zirekurri, eta seinale horiei eraldatzeko gaitasunez eratzen. Hori da, azkartasuna, bizkortasuna, eta klabietan mugitzen da gaur eguneko ekonomia eta gero eta behio mugitzeko da. Eta gaitasun dinamiko hori batez ere pertsonen portaren baitan dago. Batez ere pertsonen portaren baitan. Zerduta hori dela, gakoaz hori dela daukagun aukera eta horiakia zaitasun. Eta, netzatu da, pertsonak evoluzioetan garatzen hotxe dago. Ikusi ditugu hainbat guk esperimentaratu ditugu, hainbat aldaketa teknologiko, ezienak ere horrela joan, pertsonak ez dut dago zaitu. Eta hainbat estrategia ez dienak gauzatu, personak ez dut dago zaitu. Horretik esaten da, kulturak estrategia jan egiten duela. Azkenean personen portaeran, izaten duten zera posible eta zer ez da posible. Eta aldaketa momentu honetan, personen arlo horrek, definitzen duela, gure etorkizuna gure joan. Eta gero, nola emotza egiten da. Nik ez da inoa egiten da. Gure zaiatzen egitea. Jakiko duke, jakiko banuk, zehartu behar, esango dizueke. Gure baterak eta gure bideak azaldeko izkizuen, baterentzat interesari bada primera.
Zertzela txiki bat, ze kontestu mota ikusten ari garen. Mikel Otan egitua, hortaz, hariko honen, ez daukat aparteko usat erezik izaterik ez. Bate, kontestu lerrokatu badako, transizio klimatikoa, unatikoa, teknologiko digitala eta sozial eta etiko, hau ez da lerrokatu da, ez da partekatu da zure munduetan. Asiak, Europa esplazatzen du, garen behar esplazatu du, oso askotan. Ez gorla ez dute prozesu garbi bat ikusten ari gara. Ari gara eta hori pairatzen ari gara gu, guk etxino nahi dugu enpresak eta ikusten dutxarri gertatzen, eta mundu apitan banatzeko bideotan baditu dituela, da. Gizarte hiperkonektatu batean bizi gara baina horien zapitu da. Ez da, konexioak ez da badimendu ezatzen. Eta populismoa eta garentu da berkik daukagun lehik ez da. Guztiok, zeutzen ditugun batrabe dago hori. Honak arita, gure arteko egiteak, gure autonomi komunitateak egiteak. Batetik, la renta hezkuntza eta osasun mailak oraingoz, herrialde garatuen parean daude. Enpresa sare lehiak dago oroak. Betik dagoen jabatua, badaukagu. Baina, azkun ekonomikoa gertatu da, eta estatuko barren produktu gorinean pixo hartzen ari da. Biztanleria zartitua eta zartitzen, eta horrek arekotu publikoetan presirikan sortzen dut. Lanaren industriaren garen kontzeptzioa aldaketa sakona daude, ez bakarrik gaztena, eta lanean ari garen non batetik, eta lankote arriskutsu bat somatzen dut. Bata, individualismoa, errealaketasuna, biktimismoa, eta hartzeko sentitzea. Somatzen dut gure gizartea egoera erreklamatzea bihurtzen ari dara, ez? Eskubideak asko, gaur nahi dut, hemen gazu, nire ez da. Lankote hori guztua arriskutua. Nahamaikatu daukaten tendentzia nagusia eta hauek danotan zenzagunak, ez? Batetik, kontekstu zigur gabea, natuan bizitugu pandemiaren egunero gauza dira, ez da? Aldaketa importanteak, bezeroan eskaera aldatzen da, kontekstu berri bat zatzen da, teknologia berri bat zatzen da. Horreka, zigur gabe hori bizi dugu eta biziko dugu. Lan rekatuan desorik handia, batik desorik demografikoa, Euskal Herrian da, Europa, Euskal Herria bizi duguna, ez da? Sakoneko arazoa da, polarizazioa, hori batetik perfil batzuk parte ditugu, eta beste perfil batzuk lanpostu prekaiak dira. Eta polarizazio hori eta gehiago lapon egiten, ez dago zaren egiten. Pero genero, ez? Batez industria dagoenez, emakume industria noendik ez dago gazezen. Egon barko ditzatik modu, ez da? Balio herriak. Eta mutzako kompromisa gero eta gehiago dituzten da, eta luzekoa euskal horrez ikusiko dugu. Konsumoaren logika eta lanean da, zintimitu dena. Zela mota, eta osnaiko, eta konsumo logika gertu bat zanera, gaurkoa, hau nahi dut, eta baita zentzu diatzea. Hau da, lan honek zertarako bali dut, lan honek geniz aportatzen dit, egunerako behar bilikatik arata. Eta hori ere ikusten. Gizarte zartitua guri gaiten dugu batetik, lan bizitza luzeagoa ditugula, eta bestetik, langileria zaharako dugula. Eta honek gestioa, impacto nabarmen dauka, ez da. Eta bukatzeko, lanaren digitalizazioa. Honek ekarriko prozesu erreplikako guztiak aldatuko dira, aldatzen ari dira. Eta otaz gabera da, hor aldatzen ari genean, lanpostu dugu horiek betetzio personak zer lekutiko dute. Eta bestetik, ia generatiboak ja dagoeneko ekartzen duen prozesu erotza guztiak. Panorama honetan, ikusten ditugu, enpresak erroka ditura esparru ezberdinetan. Bata, esparru ekonomikoa. Klarretako da, aurre hartzea eta erantzun bizkorra hartzea, gertatzen den hori. Bigarren goz. Gaurreko gure negozio gaurko negozioetan, errentan ari bat izan eta berrikuntza sartu. Baina ez da berri baita, sektore berrietara saltu egin. Guk oraindik, komponentizka balio hundia okagu Euskal Herrian, eta hori katearen lerrotak okatzen ditu herrian. Hortaz,
beste batzuen arabera bizitara egin duen. Irakurtasunen digitalizazioen arrotza, dimensioa hori txikia da, horra txikia da. Egin modu bezala, beste edo baren produktu hori nahi honeko amarra da, gure enpresa bakoitza, bere sektore gure kompetitzaileekin oso txikia da. Dimensio beste arronkerako bat, bukatzeko gaitatu baria, zuzen egiena, eta automarkatutatik municipala dagoan, ezta? Pertsonen dimensioan ditugu erronkak enpresa maila. Pertsonen kompromisoa, pero asko segundu dutena. Talentu erakartzea eta mantentzea, biak. Oso demografia ziurtatu dira totalmentan. Aprendizaile eta empleagarritasuna, zezen duen bezala, erotek aurra egiten duenean, pertsonek erotik horren martxan jartzeko eta posibilizateko gozatari dituzte prestaketak. Kultura aneztasuna jende bat inklusiboa, gizatea publikoa eta horren izkilu guri izanera eta horretzeko zentzua egunetan. Baita, horreka dimensio moralea, zentzua enpresak eta horreka dimensio moralea. Eta bat ara lan dira, lanka personek, bere bizitza grama izaneko, eragileko ezindatzeik izatea gizartea eta gizartea ikatzen positibo egitea. Bari oso oinarrizko guztia dela, baina gero gure jardun ekonomia ikusten badugu eta batzuta zaratzen da sortzen zaitu. Eta gainera guzti horretatik horretaz gain, guk kooperatiba gain ginen ditugu beste hainbat da. Erronkak eta zona edokionez, erronka kooperatiba edokionez, eta erronka gizartea edokionez. Gure behogara aurrera jarraitzeko lakuna da, persona bat erantzukidea eta totalmente izan gara bere lanaren eta etorkizunarena. Ikasteko, beti ikasteko paradigmari ikiko duena, talde jokalaria, solidarioa eta garatu esentiko duena. Hau oso da ikasten da, zero egitea batzuteko tempo. Horaria, erronka zirezta. Kooperatibaren, konfiantza oinarrizkoa, bestela guk gaitasun eskudukoa guk eduruari talde egiteko, gobernantza demokratiko koherente bat, ondura kolektiboa mantentzea, kooperatiben artean gero eta harreman eskudukoa eta bukaeran herriarekin konpromisoa. Eta gure bukaerako zergatia da, abreazko zuen mareka diaztu duen gizarte bat batzean jartzea, hor bizitzea, personei bizi aukera duinak eskaintzen dizkiga eta demokratiko jasangarria hiru hori. Sozialen ekonomikoan eta baita inguruan. Guzti bat erronka dira, eta nire mezu zentrala hemenik aurrera. Erronka hori daure egiteko pertsonen lurzola oinarritu bat dugu. Personengan ezin du, personengan egin zuzena ezin da egin. Bera persona batzitza gara, erabakitzen du aldatu ere ez aldatu. Baina egia da, kontestu horretan dan egoten da, estrategia, prozesuak, helburuak, dinamikak, lurzoru pobre batik da, hor egoten dara ez da zeko. Kaderi zonbaritu batik nola ikusten dugu, gaitza oso da zeko. Hortara, hiru azalaketa joko jartzen ditu, bata, oinarrizko bi paradigma, jarrikuzik aurre eta nik uste dut, bi paradigmei ondu ulertzea eta badienak dira. Bigarrena, organizazio eta pertsonen portaera hobetu ulertzea, gotatik gara. Gotatik urte noa eta handik zitik ulertzea, eta zeiatzen ari gara. Eta bukaera aldaketa prozesuetatik zer ikasi genezak. Hainbat aldaketa prozesu bizti ditugu, onerako, txarrerako, baina horik zer baitza hobetu eta egitek. Lehenengo puntua, paradigma inguruan. Hau da paradigma klasikoa, enpresa horretzeko modua. Eta modu honek, abie puntu dauka hori ikusten duzena da ingurune egonkorra. Relatiboa da, baina ingurune egonkorra. Eta bizan da, hasieran aspalditik bizi izan dugun enpresa antolatzen ingurua. Klabeak, efizientzia, produktibidea, kalidea eta kostura. Klabe egiten gaur egun enpresa asko ditugu, baina bakarrik, batez ere klabe eta mugitzen bazara, gaur egun Europan
jardun hori kompetitibo izatea oso zaila da. 24 euro ordu ordainduta, klabe honetan enpresa bat efiziente egitea eta kompetitibitea oso zaila da. Baina panei fundamental honek urtean funtzionatzen du egin. Eta nola funtzionatzen du? Klabe horiek lortzeko, kontroletan zuzendutako gestioak jartzen da martxan, horrek esan nahi du, lidergoak ere batezek kontrola dutela abiapuntu eta helmuga bezala, parkaretze gutxi egiten da, autonomia gutxi egiten da, eta lantaldean gutxi egiten da. Zergatik gaztarako inderezkoa. Efizientzia, produktibitatean dortarako, eskema hori ez da inderezkoa. Horre sortzen dago, ingurune gogor bat, ingurune pasibo bat, ingurune autarko bat, eta bukera, hemen asuntu da, zandako lan zehatza egitea. Hau simplifikazioa da, baina hemen atutik badago errezibuzteko moduak. Eta modu hori urte askoan efiziente izan da. Azkenean, klabe horiek, lehenengo klabe horiek, bizirik egotzionak. Eta gaur egun ez gaude, ez baten, ez bigarren montan. Zautan transizio duela somaten. Eta bigarren ereduak, batez behar beste klabe bat. Eta ingurune zigurra da, digitalizazio, automatizazioa, eta hori erantzuteko gauzak ez duen indartzea. Baina kompetitibe klabeak aldatu egin dira. Hori da, modarritasuna, diskortasuna eta flexibilitatea. Lehenako egiteko modu horiek ez dute barik, aldatu gara. Berriak nundi doaz, klabeak beste orkestatu dira. Zerbitura, bezegora eta berrikuntzara eta aprendizaia zuzendutako gestioa. Ez da kontrolera, ez da praktitzara, ez da praktitzera. Zerbitura zuzendutako lidergoa, karte hartzatua, autonomia hartua eta taldean. Zergatik da beharrezkoa dago klabeitak kompetitua izateko. Horre sortzen dut beste inguruna da. Kultura eraikitzaile goda, eta hor personak proiektu egiteko kompromiso intelektual eta emozional hartuagoa eratzen. Parena urrentzea ez oso importantea. Batzuetan gure buruan konferentzia asko ditugu baten ebazten kokatu. Hau datutara karitea. Hau dira gure sektore baten dauden kooperatiba, ezta? Ikusten dugu, horre Josuki grafikotan vertikalean personen konpromiso maila eta behar duguna da ze kultura mota gaitzen da. Hortaz, sektore honetan, batez ere, betaja totale kompetitiboa dien efizientzia produktibia eta kostia, hor batez ere sortzen kultura mota da, kultura pasibo da resibo bat, baina efizientzia da klabe horretan gutzen dira. Noi datu gara dira, nos kooperatiba datu gara. Beste sektore bat, herrian kokatzen da, transizioa dago. Hemen klabe kompetitiboa ez dira beste ezkareko horiek, ez dira eskubik dutela. Eta bizian realidad ez beste bat. Horea, kultura erekitzaileko elementu batzu badaude, eta konpromisoen maila politikotik ikotzen egin personak. Eta daukagu beste sektore bat, hau asko gehiago kokatzen dena, beste klabe horietan, bezerba, praktikizazioa eta berrikuntza, torgak ikusten da, kompetitibo izateko, behar duzu kultura egitzailegoa bat, eta personen konpromiso maila asko zartu. Eta, transizio hortan ari garela, ez? Bainetako, abiapuntu daude barren nahi klabea da, aditeko, zertan egian plazten. Ez dela askotan ikusten, egin dugu personen parte hartzea eta behatzen, ez den dugu kokatzen zen, eta zure klabe, zure egiakotan zu klabea zintzu dira. Ez dela ez duzen guzan ezaten, eta ez da. Bigarren foko bat, organizazio eta personen portaera poetu gertu. Hortan ari gara, aspaldi egin gabera bat, zen gabera bat personen portaera, gure erakundeetan, zentzura galdera klabe da. Eta hori ikusten duzen da, organigrama klasikoa, gure kooperatiba eman egin da, eta kooperatiba zuzendaritza bat, negozio bat lanean, asamblada bat, erabakiak hartzen eta bat. Baina gero realidea hau baina askoz konkreko da, realidea harreman zare zabal bat. Pertsonen arteko harreman bat, elkar influenzia bat, positiboan, negatiboan. Hemen enpresa ikusteko eta interpretatzeko modu bat jartzen da martxan, eta hori sortzen da komunidade zare oso konkreko. Eta realidea, azkenean gure realidea askoz gertu dago honetik, horiko horremira bat iraino. Eta urrentzea, ez da erexea, baina urrentzea klabea da aldaketak egin. Honen gure bie puntua hori ez da.
Nola ulertzen dugu gure erakundeetan gertatzen ari zaigun guztia. Horretarako, pertsonak kontrolatzeko gestiotik azkenean bainola urte asko mauzute galdera konkretu bat egiten eta galdera horiek erantzuten saiatzen. Zer erateko galdera? Adibidez. Zenbaten garrantzitsua kultura pertsonen portaletan, kultura konpromisoa nola zeratzen dira. Nola lortzen ditugu elementu dugu, kultura lidergo konpromisoa, proaktibitatea, onarritasuna. Pertsonen konpromisoa lehiakotasuna ere badauka ez dauka. Zentu dira erakunde baten kultura ere handina duten kudeak alderaia, zer kudeatu dezakegu zer ez? Nola egiten du erakundeen tamainak eta kultura sektorea? Bat dute gazteek portalet eredu bereizgarri, edo ez? Bilakaera positibo izanako kasuetan zergatik eman da bilakaera hori zer ikasi ditzakegu. Eta beharrezkoa da pertsonak aldatzea edo badut pertsonak aldatu behitz. Aldaketa pertsonak aldatzetik ektori gara bere horrez, edo ez? Erotako batera eginaz, azinera da datu horitzen. Datu horitzen, kooperatibaren diren pertsona eta kooperatibia ezkienak baita. Gaur, datu base berrena interesgarri daukagu, 15 urtetako lana da, protagonizia inkesta, leharren erakundeak tamilek ezatzen dira ondorio bat. Kasu egin partekatuko ditut ondorio azalekoenak eta zentralenak, bale? Ez dela denbora zartzea ez da posible. Hortara, itzen duguna da, erakundean analitika hortan, lan bloke horiek eratzen dira, tapetik. Arazkatzen du, pertsonak eguneroko lanean haute ematen dutena eta kudeatu daiteke. Gure testura hori. Eta zeratako lidergo mota dugu, gure sistemak eta formazioa eta informazio parteatzeak nola funtzionatzen duten, talde lanen kalidea zelako da, proiektu partekatu esan bat erratu eta gure gobernantza kalidea zelako da. Gauz hori, kudeatu ditzakegu. Eta horregatik nahi dugu jakitea pertsonek nola dut ematen dituzten. Zer, horren arabera, sortzen da portaera kolektiboa. Depende lehenengoa bizipena nola da, sortzen dira portaera berekitzen joan edo pasiboa da pasiboa. Ingurune hortan, pertsonak ikusten dute, ingurune erekitzen joan daudela, bere erantzuna oso ezberdina. Bere erantzuna askoz positiboa da. Gogobetetzeak, konpromisoak, proaktibitateak, egoera emozionaleak eta bizipen kooperatiboa. Garten ezen kulturatan dauden, pertsonen erantzuna alako da. Eta horrek daukat bere impactua behitza. Egitan, balio behitzia pertsonako, absentismoa, moldakotasunari azten da. Eta bere guztetxu zinera korrelazio ez da ezin. Eta korrelazio oso altu da. Horrek zan edo, lehenengo bloke hortan gauzak aldatzeko gaitaren egian, gauzak ondori aldatzen etxe hortan. Ondori unbio zaldatu. Pertsonen konpromisa honeko juko bila, lan inguruan baitan dago eta gestionatu bezik. Hau, erosin inguruan. Sektore ezetan daude, tamaina ezetan daude, eta bat. Ebitaren uneko mesortzia bat azbeste, pertsonen konpromisa nahiaren arabera dago. Eta sektore batzutan asko zirean. Ez da zuen gutxio. Ez da zuten eta kompetitiboa zentuetan, ez da. Kultura inguren ereketzen jabatek esan gero konpromisoa. Eta depende nun erortzen garen, gure erantzuna horren araberakoa. Eta tamaina da honeko hiru gehiago. Eta bukatzeko, erakunde modalarienak pertsonen autonomia eta talde lanean sozializatzen dira. Modakotasuna egin behar dugu, jarri pertsonek taldea, ezerotik hartu lanean, eta nahi esuntau. Hortaz, aldaketa prozesuetatik ikasitako bukarako honi da, gauza da, analizei jakitan guztaude, baina
profesionalak edo behitzen artesanariak. Bata, funtsezko bide horretan. Aldaketa bat egon janeak 3 elementu landu dio, batetik. Gobernantza alineatu da, zure kasuan, Agertu kontsilu eta zuzendaritzen artean, beste kasuan administrazio kontsilu eta zuzendaritzen artean. Gauza evidentia dira, batzutan nahitu marrotzen. Bigarrena, zuzendaritza batek gauza ezberri batzuk egiten azten dira, edo tasunak horretzen ez zuzendaritzetan. Azten da, galdetzen, ze kultura daukagu, ze kultura nahi dugu izan, gure gestio dinamikak aldatzen dira, eta otan erakunderen notaten eragina, impactua aldatzen da. Impactua nola, lehena ikusi du gara gotan, ez da igual elementu. Hala, kolektiboetan, ahian zerbait ezberdin egoten. Aldatzen dira, lidergoa, automatiko munduak, parte hartze sistemak, informazio autonomia, eta tal egitea. Eta horrek eraiten, hortan eraiten esuteko gai bagara, gero kultura gora apunta hartatzen joten da, eraikitzen joan bihurtzen da, eta personen emaitza zentzuetan, kompromesuan da, horretzen da. Gora da, ziklo bat, gutxienez aldaketetan, fondo jarri gareko, gobernantza, zuzendaritzaren laguntak, eta horren impactua personera. Sistemak ikusi eta sistemak ulertu, hau komplekoa. Urtetan zaiatu gara, aldaketak modu vertikalea batxea jartzen, gauza konkretuak aldatuaz, lanen egiteko moduak, automatizazioak, lidergo programak, baina ez dut funtzionatzen, eta bezala. Egitanak eta hanen eragin jaukara. Hora, zaiatu egiten horrek erakundeak sistema bezala ulertzen, eta interkonexio horiek nun daude automaten, ez? Zagutzen. Eta guretzat, sistema enklabe dira, gobernantzaren dinamikak, zuzendaritzen kontseiluaren dinamikak, taldeen lidergoa, persona bakoitzaren metro operatu hori, eta blokearen gure kasu horitea, ez ditzireko gara. Zertatik hartzen gara, elementu horiek elkarren artean nola erratzen dira. Aldaketaren ekuazio da, zentrifikazioa guretzako balia gara baita. Guk lan ekonomian erakunde batekin, eramaten ditugu galera gotera. Ulertzen da ditugu dinamika. Gai gara adosteko aldatu beharrekoak, eta gero, hori nola izan dugu gurera. Horren dugunean zer egiten du. Eta ekuazioak horrela zaten du. Lehenengo da, beharra, energia, indarra, bigarren da bizioa, hirugarren da horren gotosua, eta hau izan da, erakunde horrek araban inertzia baina gehiago. Hortaz, hiru elementu horretako bat, zero baten da, ekuazio zero da. Eta hiruren direkarketa inertzia baina bapo baten da, aldaketa ez da. Energia behar da, zergati hori garbi hon behar da, nor dut bane dugun, garbi ditu behar dugu, eta hori lurrak ezteko kapazitatea. Hortaz, zuzendaritzekin, gauza horretaz hitz egiteko eta debatea gaurrealidea ikusteko, balia gari izaten zigun kontra kompromisoaren mapa esaten duguna, ez? Bat ezatea esan duguna lan ingurunean. Eta hau, komila artean gure esku dago. Lan ingurunean jakin bat diseinatzeko eta martxan hartzeko kapazak bat dira gara, horrek kompromisoan eragin garbi dauka. Baina beste elementu dutzen dira personala. Balioa, motivazioa, kontu profesional konkretua, izakera parametroa. Eta horrek elementu individualia eta jarrera individualia. Hortaz hori esan edo naiz eta ingurune eraikitzaile horrek horretu persona bat, persona horren bere eraikatagoa aldatu bezala. Gauza oso evidenteak izan egin, batzutan ematen du, bestela, gauzak gertatzen ez dienean, persona batek ez daun nahi, ez du nahi. Eta jaukatzeko, denbora hartzen egin lako, apunte labur batzuk, bale? Ezin dugu nio batatu, zorionez. Influentzia egitasuna besterik ez dugu, baina besterik hori zuen gutxi. Personak ingurugunera egokitzen badara, aldatu zen ingurugunera. Gero personak erabakiko du, aldatu nahi duen ez, baina normaleak aldatzen gara. Aldaketak emozioa bertu, eta emozioa aktibatu behar da. Horrego beharra, edo guztia. Beharretik piztea
naturalagoa da, gogoragoa ere bai, eta berez ilusiotik biztea gehiago. Zer diareatu bezanoa, garrantzitsua erantaz hitz egiteko gehiago. Beste gara bezala. Ez bara gai, denera inpotatea erantaz hitz egiteko, erakunde horretan hori gertatzen. Normalean, uste dugu oskatu egiten ari garela. Ikosotasuna gutxi ikustutik, dugunak ez dira ondo aritzen, gero dateko. Baina estillo dukitza oso zen bada. Haitu, nunca dugu estillo, ez? Bai, unibertsitat eta bai persona zela. Eta esaten duguna, eta egin duguna, hau da, zer zaukan benetako garantzia gero du jakin gure erakundeetan, gutxinez hiru elementutan fijatu daitezke. Zertan ematen du denbora, zertan bideratzen ditu baliabidea, eta zertan hitz egiten dut. Zatu bazen erakunde horrean hortaz fijatu. Eta gero, ikusi gara zenbatek koherente da, ez? Gure konta jartzen duguna, gero egiten duguna. Horregatik, askotan, korrupikatzen ditugun adibidez, horrek, egiten du denbora. Platen importante dira, egiten du denbora bai dira. Zer bai ditu, botaz hitzik da, edo ez da hitzik. Horraz, gure koherentzia bai eta realitatea markatzen da, domini, erantzutiko gaitasuna. Eta bukatzeko, organizazio zano eta behekorak posible egiteko jarrera pertsonalak zeintzuk, atatu dituzte, langile hori dituzte, baina nola izatu den sistema komplekoen batzutan garrantzitsu egin mugitzeko gaitesuna daudetela. Guretzat balioeak zeintzuk izaten ari dira, eta hau txekatu gure asambleetan eta badala. Ondoren hauek ez. Bata, beti bezala nagoan. Beste, komentu bidea, guri jaten ematen duna bezala da. Zeroaren alboan bezan edu ez, oso horrela eta oso zortzea. Bezala ondotik, lagun eta zenitzen. Terrazuna eman, zure batik. Terrazuna ematen duzu biak, horren azten zarelako profesionalik eta personalaki bestela. Beixarek egiz proposan gara eta postatzen zurik gara. Ego baria behar izatzen ez, beixartu eta proposan egin. Lagun alboan terrazunari. Zer behar. Zein du guztiona da. Erronkat aprobetxatu. Erronkat bitartez azten gara egiten gara profesional horreak. Dakasuna bari bajarri, nikari gertatu da konfiantzak gai ez da. Eta gure balio jarri batzera egiten gara gara. Eta guretzen ambizio kolektiboa eta unitasun pertsona. Guri asko funtzionatzen dugun ikuspuntu bat. Minutu bazta, entan dugun batik, zer nio garen ez edikatzen, eta bakatu izan daik, eta euskatarako balio izan da horrek. Gracias. Creo que café beharren bizi zaituztela guztia. Egunon, ni jubilatu
Baina, nire bizitza gehiena hezkuntza arloan pasatu dut eta gero politika liberal eta kultura hezkuntza aurrekotiareko gaietan eskarak eman egizkizuen dio. Nire aldetik errebentzia da hitza hartzea, baina uste dut eskarak eman egizkizuen uste dut gogoeta egitea garrantzia duela, garrantzako. Bai politika arloan, bai sozial arloan, enpresa munduan murgilduta, beste laterakunetan murgilduta gabitzen antzat. Esan dituzuen gauzen artean, biok azpimarratu dute gure herriaren txikitasuna kuantitatiboki eta beste inbertarazio kualitatiboki. Gaude begien aurrean izatea, da ez gutxi egitea partizipazioa uste dut garrantzizkoa da. Taren planteatzea oso importante egiten zait. Gauzak ez dira bideratzen ostrukaren egin da. Beaz, alderdi horretatik, eskertzak eta gainak barru ez dutena. Gero, eraldaketa kontuetan eta, organizazio eraldaketa kontuetan eta, nire bizitzari begira jarri eta bere generazio bakaren bat duzten dutenen, zirik horrela duzten. Eta zertuko nieke, esango nieke, galdetuko nieke, jaberaien zer ari diren somatzen. Baina nire oso, lanile lekoetan, somatzen ari naiz, kudeaketa, enpresatako kudeaketa, aldaketa, somatzen ari naiz esaterako gizarte arloan ere, zaintza arloan adibidez, nire oso murgildutan gara hortan eta zaintza arloan adibidez erakundetan ere, ikaragarrizko aldaketa dator. Nire ustez oso ona izan litekena, baikorra, bai zerbitzua eskaintzen digun pertsonekiko, gure zerbitzuaren kalitateari dagokiona, eta baita eskaintzen dutenen duintasunarekiko ere. Hemen aipatutako zenbait gauzak eta sartzen dira, oso lagun esaten ari naiz, baina egin egin horretan. Nik orain gaineratuko nukeena, galdera batekin bukatuko dut nirea. Zuek esan dizutena, hitzetik hortzera darabilkigu itxiko gara. Nik esaten dut, gari baten esaten genuen, erderak esaten genuen paper, lagunak da. Nik orain zaretan esaten ditunduan, berrizkidanei, gazteak asko, nahi gazteroak, PowerPoint horiek, zukolako zerbait esan dezu, guztia guantatzen dute. Eta oso txukun egiten ditugu, eta oso didaktikoak izaten dira gaina. Baina, nola somatzen dugu, gure diskursoa esaten dugun hori eta realitatea. Nik uste dut gure diskursoetan ari gerala gauza berriak esaten. Baina nola ari gara planteatzen esaten dugun, entzuten dugun, teorian partikatzen dugun hori, gure realitatearekin edo realitate horretan gaztagun, ardura, lidergo, egitasmo berri, arazo batzak, nola ari gara planteatzen. Ze esate batean, gure horretan, nire oso eskatuta geratu naiz, gure minarien erakunde bateko ikasle, hezkuntzari dagokion erakunde bat, ikaslek esate bateako euren profesionaltasuna zaintza mundua egitea, ez dute garbi ikusten. Arazkoi hilez egiten dio. Zaintzaren munduari, ez da oso atseginean, dedikazio berezi bat eskatzen du, baina situazio zailak bizi behar dira, eta gizarte likidoaren garai honetan, pensalariak esan zuen, gizarte likidoaren garai honetan, nola gauzatu dezakegu zuen diskurtsutan esan duzuela. Zer hauek emango da digukete, zer esperientzi partekatu ditzakegu. Venga, Mari Carmen.
lurraldetasuna, finantzaketa, fiskalitatea, gai horiek ekintzailtza, innovazioa, gai horiek hor daude, hori hauetu horitugunak, nola egin behar dugu da sektore pribatuarekin batera, ez da bakarrik gobernu baten lana, berarekin egiten ari dugu, zertzen ari gara nahietan, jarri ditugu helburu oso zehatzak, izan nahi dute lege bat ez du dena soluzionatu, baina lege bat bai jartzen du hori bai ez da egin favoratu bat. Lege batean, esaten dena bere behar da, berez hori da lege baten helburua. Beraz, bai jarri dugu industrial lege bat, bereziki lantalde horiek praktikotasun horrekin lan egin ahal izateko. Entor dagoen jendeak akitik hau zabatak plan batean bukatuko, 3 urte hori egiten dugu Nafarroako industrial oso garrantzitsua izan bat dugu, baina lege bat hartzen duzunean, esain bat pilotan, finantzaketan, transizioan, nola bizkortuko dugu ekonomia zirkulara Nafarroan. Legez bizkortuko dugu manufaktura, formatu hori, jarriko dizkiogu fiskalitate arloan lehentasunak edo dedukzioak edo zerbait gauza praktikoak hor lantzen ari ditugu. Eta gure metodologia esan bezala gurtera azken diapositiva zen, baina orduan hor berri gehiago gongoa nintzen, reflexionatu zer egin aldu gobernu batek. Eta askotan da gobernu batek, publikoak edo zer egin aldu azteko estrategia. Gure esku dago estrategiak eta sektore bat dinamizatzea. Hori da, gobernu baten esku, sektore pribatu bat ditu, publikoak dena eta mai batean hori bizkortzea estrategia. Lehenengoa, araudia bai dago gobernuaren baten esku. Hirugarren puntua da, hiru laguntzak edo finantzaketa nola zabaldu, sektore edo aktibitate bat zabaltzeko, eta azkenik, eta hori da gure zabaltasuna hemen, foru komunitate bezala, edo foru diputazioak bezala, fiskalitatea, estrategia, araudia, hiru laguntzak, estrategiako eta fiskalitatea. Eta puntu zehatzaten aurrean, ekarpenak 4 puntu hori erabiltzen dake. Esan edo, konkretuki, hidrogeno berdea. Apostu bada, Europaren apostu bada, energia sortzeko, baina apostu bada, momentuz oso gaizkia da, hori da bereziki arazoa, beste arazo batzuk ditu. Nafarroan garatu nahi genuen sektorea, hori dela metodologianekin jarretu genuen, eta hainbat enpresekin ez egin ginen, sortu genuen gobernu bezala hidrogeno berdearen inguruko estrategia. Ez bakarrik da helburu bat zer egin nahi duzu, eta baita ere deitu genuen hidrogenoaren maila bidez, eta ditugu 90 enpresa Nafarroan honen inguruan lan egin nahi dutena. Hainbat arlo ezberdinetan. Beraz, inbertsioak horri nahi badu, badaki talde bat daukala hor. Zegiteko beraiekin, zer egin nahi dugun hidrogeno berdearen estrategia. Araudiaren inguruan zer gutxi egin aldekoen kompetentzia gurea ez delako. Baina direz bai, lizentzak emateko hainbat simplifikazioa egin ditugu gauzak bizkortzen. Diru laguntzak, Next Generation aprobetxatuz, permisolegiak zegoen, Next Generation barruan, oia zuzenean guri dirua sortzen zen talde bat zen, federen barruan. Bueno, hainbat dirua, hainbat 12 milioi euro bideratu genituen hidrogeno berdearen buruz. Proiektuak egiteko, eta azkenik horren dela urte batia, eta bian, ezarri genituen hidrogeno berdearen inguruan, hainbat fiskalitatean, hainbat edukizio. Zer lortu dugu, momentu honetan hiru proiektu ditugu Nafarroan. Zango taldean, jarraitu dugu hori zehatz, konkretuki, enpresei izan diogu nola garatu nahi dugu, haiek etortzen badira, ikusi dute, adibide hona eta gustora sentitu dira gurekin eta 100 milioi inguruko inbertsioa lortu dugu konprometitua ja, plan bat, hidrogeno berdearen inguruan. Zut oso adibide on bat da, beste adibide batzuk ditugu oso ondo beraz direnak, horiek ez dira kontatzen, baina hidrogeno berdearen inguruan egin oso adibide on bat da. Hori da, konkretuan hori eseri eta zen nola eta zer egin nahi. Beste leku batetik ez, erakundean perspektiba batetik esan dizukena da atajorik ez dagoela.
atakoa zer da, pentsatzea politenak egin gertitu dut. Zoi atakoa azkarte existitzen. Hortaz, personen gainetik nahi dut asaltu egin, lehenko egure kontatuko gara. Ez dago beste modurik, zorionez, personen borondateak alineatzea bai. Borondateak araia. Bez indar koerzitibo erabiltza, ere horietik, inorropea eratamotxea ditu. Horrek dut ezin gara, personen gainetik pasatzen bazara, pentsatzea enterako resilio bat, ezta? Nerezun estrategiko duzu, nerezun ekintza planak helburuak jarriko dituzu martxan. Taldeak espazio jarraitzen, hori ez da gozatuko. Oso relei simplea, eskolan astuti zeritzen. Errexagoa darako, beste, ez? Nolait ilusioetan errotzera, esaten duguna egiten da, horkoen gabetetzen dira eta jarri da ez da. Hortaz, bestela probatu estrategia bat martxan jartzen, personak espazio jarraitzen. Ia, nien nola aukerten oso. Hortaz, nahi ez, pasatu baka, personen borondatezko alineamentu batetik. Eta nik hori izango zuen. Eta realitatea hori da, egin genezakeen muga edo potentzia hotxe da. Horri zen edo, hitz munduak eraman, akorretzeko munduak eraman, ulertu, artekatu, entzutari izkutuzunak entzun, onartu, horrengo prozua zerra pentsatu, akordio razonableatutara heldu, guzti hori. Eta horretik izaten dezatu hori da realitatea hori da, eta beste bat, basura dute, planteamentu ilusio edo kimenikoa izan. Albo dut. Onartzen dut politikari bat iniz izan mikrofonoan horrela Kansa bat bakarrik asko aipatu nire interbentzioan eraldaketa berdea, eraldaketa digitala, eta bai aipatu dut balioak, ez? Zer nolako garantzia daukaten balioak, ez zigorren hildo horretatik zantzarela baita ere. Aipatu nahi dut baita ere zer nolako erronka daukagun Europa mailan. Bidara bostuk Europako Batzordeak islatu zitunen bere 6 lehentasunak, Ursula von der Leyen. Horietako bat zen European Way of Life. European Way of Life izan nahi du nola bizi garen Europa. Hori baita ere nahiko berezia gara munduan. Beste esan duzu, ez, pentsio eduna zarela. Pentsio sistema beste kontinentetan ez da existitzen. Guk ezagutzen dugun bezala, publikoa eta ez da existitzen. Ez dago beste kontinentetan. Osasun sistema horrela unibertsala ez da existitzen, ez da ere beste kontinentetan. Txinan, gaixo hartzen bazara, gaixo hartzen zara. Edo seguro pribatua daukazu edo sankeratik hartu dirua eta horrein estatu betotan gauza bera. Pasatu bat zara pribatuetara eta horrelako drama bertan ikusten dira, horrelako kasi biolaro urteko jendeak berriz ere lanera joan behar delako sebera seguro minbizia sendatzeko tope bat zeukan eta berriz ere hipotekatu behar izan. Hori estatu batuetan horrela da eta nortzen da sistema bezala. Ez, horretan hori onartezin izan. Baina baita ere daukagu eskubide sistema bat oso exigentea guk nahi dugulako. Baina ez datuekin ikusten dugu argita garri. Hau bai berriz ere jarriko Txinan bakizu existitzen dela pasaporte del buen ciudadano. Zer nahi du, Txina kamaraz josita dago, hau ezagita dago, ez da hor goliko mila federazion darreroita lori buruan. Gaur egun bizitute horrela Txinan, kamaraz josita daude kale guztiak, badakiten horzaren, inteligentzia artifizialera bidez eta badakiten horzaren, eta horan ikusten baziotuzte paper bat botatzen, zuzenean, puntu bat, bi puntu, gutxi dago, gure gidatzeko karneta bezala. Eta gero hori eragina dauka, zure bizitzan, diru laguntza jasotzeko, lan bat lortzeko, eta hori gaur egun Txinan ezartzen ari da. Hemen onartezina izan mozen, zagatik, gure ez, region de datos formatu hori, guretzat da zerbait, ezin dugu eta babestu nahi duguna. Horrek esan nahi du baita ere, gure burokrazia ikaragarria hori da badela.
eskubideak babestea sortzen du baita ere burokrazio handiago bat. Claro, protección de datos somatoria administrazio bezala gestio aldetik oso zaila da. Datu guztiak kentzea nola egin eta babestea adibidez besteak beste. Baina baita ere aurrekontu aldetik eta osasuna, claro, guk Nafarroko gobernuak borobilduz 5.000 milioiko aurrekontua dauka. 1.500 piko osasun zerbitzua dihoa, zuzenean, kapitulo bat eta bosteak sartu, Pero, pentsasun berriz ere, barkatu Txinak beste aldiz aipatzea, Txinak ez dauka, Txinako gobernualari bat ez dauka gastu hori. Ez ditu gastatzen uneko gehiago eta bosta osasun arloan, ez du egiten. Beraz, pentsasun zelako aurrekontua dauka bere aurrean. Enpresa munduan, famoso ez, beste modelo bat da. Orduan, gure erronka da hori, argi daukagu denenok, bai dagoen Europan, gure European Way of Life hori babestu nahi dugula eta sendotu behar dugula. Gure erronka da horrekin munduan kompetitiboa izatea. Munduan jarraitzen du, eta dugu jarraitzen ditu gauzak erosten, kotxea bentai. Hori da, benetazko daukagun erronka. Horrela dino, ja hori dena eraldaketak eta Bai, zigorrek aipatu duen zerbaiti jarraituz hausnarketa partekatzea duke. Organigrama eta harreman informalak aipatu duzu eta zer garrantzi duten, ez? Esan nahi duke, gizartetik begiratuz enpresak ez daukala helburu hori oso erraza. Bere inguruan balore horiek ez direlako lantzen, ez dago praktikan. Eta hemen dakarki hiritartasuna zera bezala, referente bezala, ez? Eta ez hiritartasuna bakarrik politikan bozka bidez, edo politikan erabaki prozesuetan, bai ekonomian eta bai gizartean ere, ez? Eta hor iruditzen zait beharrezkoa dela personok hiritar bihurtzen gara harremanetan, eta harreman horiek portaerak provokatzen dute. Eta beste referentzia bat jarri nahi nuke balioak versus portaera, organigramak versus harremanak, agintea versus topologia, ez? Portaeren topologia, poterearen topologia, hori ikusten da, ez? Zer gertatzen ari den denetan. Eta iruditzen zait, enpresa batean garbi, gune itxi bat mugatu bat delako, ez? Baina, gero galdetzen dugunean eta hori indatzeko zer behar dugu. Hezkuntza praktikan, egunerokotasunean, parte hartzerik ez badago personen arteko harremanik, benetako harremanak, bukatu duzu, zigor zera entzun, adostu, praktika horiek, portaera bihurtzen ez diren bitartean, aurrera egitea nahiko mugatua da. Honekin zera reivindikatu nahi duke, ez? Ingurua, hiritarrak eta gizartean zera hori, kultura hori ere beharrezkoa duguna. Nire bat antolazionik, identidea klabe kolektiboa dekliatzen da. Eta identidea ez da horrea bere eskilu bat horrea egin bakarrik, bezika erekitzen dugu bestearekin harremanean. Eta harreman horrek norabidezko ditu. Eta identidea ez da elementu fijo bat, bezika moran gertatzen doan, ez da. Eta hortxe dago aukera eta hortxe dago berezkoa. Era begia, esan zu erakunde danak ireki gaude, gudu bezala da gizartean aldaketa guztietan, nola ez? Eta gizartean parte gara.
Baina erabegia, gure bizitzan, ditugu rol ezberdinak, dependeze sistematan duen. Familiaren gure daukagu, lanean gure daukagu, eta lagunekin beste bat daukagu, ez. Baina sistema hori bat ere bagara. Eta sistema horietan gure lekua eta gure ulerkera eraikitzen ari da, politikoki. Bai ikusten duguna da, bakarrik denbora batik, egunero lanean, denbora pasatzen dugu, eta sistema horrek indarra dauka. Ez da txikikeria bat. Eta horretik izan dut, ingurune hori gestionatzeko gai garen eran, gautu dezakegu personaren eraldaketa jakin bat. Horrek indarra dauka dago. Adibidez gertatzen da, neko garbi ikusten ari gara, esaten da gazteen kontu horrekin, ez? Kontu ez dara doz, gaztei buruz hitz egitea esan edo bakarra da, norbera ez dara gazte. Besterik ez. Eta indala hori urte dituten egin nintzen, hemendik hori urtera berdin entzun gorotez. Orduan, gazteak noa datoz, gazteak erroko balioak, gazteen balioak eta gureak, baina, bueno, gazteak. Gazteak, gure kantera, Euskal Herri buru honetan, kantera neko antzerakoa da. Kontratatzen zituen personaren ingurune soziokulturala, sozioekonomikoa oso antzerakoa da. Hortaz, oroan, personaiek dakartzaten balio, eta motivazioak, neko antzerako izan dituzte. Hortaz, logiko litzake pentsatzea, persona horiek sartzen denean gure erakundetan, bere inportaera neko homogenio izango da. Baina ez da horretan. Ikusten dut persona bat, gazte bat sartzen denean erakunde batean, handi 5 urtetara persona horretara urbitu. Eta galdetu, ez? Konpromiso baina, proiektu baina, mogetetzen baina, toma dagoen, gure aldaketa nabarmenak, erakunde batetik, enpresa batetik, beste batetik. Horrez esan dago, persona hori moldatzen dela ingurune gara. Moldatzea izaik positiboak edo negatiboak. Bestela, gure datuak esango digute homogenidea hori bat dauka. Horregatik izaten dugu zen garrantzitsua lan ingurune horren ezaguraritzea. Horrek ematen dugu abantaila ikargarria. Zerbatik persona hori gurekin gustora bada persona hori daukan emango duela. Eta hori da kontekutiek klari hori da. Persona hori kompromiso hori dauka proiektu horrekin, persona hori hasi ingo da, bere emango du, garatu ingo da. Baina bezala ez badauka, esanako abiteko du eta justu ez da. Hortaren da, hori izan gomean, era dadoz, baina guri tokatzen zaiguna gure erantzukizuna da ezin dugu aldo hortera dutzi. Ez da oso baxatzen, gizarte aldatzen dabe, eta gure erakundea, nola gizarte aldatzen dabe, entzakiak ez da, beste balio batzuk datoz, eta hori arazoa gazteen gara, ez? Beti da, o gazteena, o gizartearena, edo bezeroarena, ez da, eta gure montre gaur. Eta nik hortik, etenga gainera apelazio egiten. Ikusita, inguruneak daukat garrantzia. Bestela, datu barik ezin hori dago esan. Ikusita datu hori dut. Ingurune hori diseinatzeko, martxan jartzeko hartuko daukagu, kapelu daukagu. Hortaz, eta normalean personak normalean dira. Pertsonen normalean personak kontatzen behituzu, zaindu, entzun, aukera egun, kantxa egun, lagundu, partekatu helburuak, normalean hori egiten duzu jenteak erantzuten da. Eta gure datu hori izaten zuten. Baina hori, egin behar du, erakunde horren ardura daukanek lehenengo. Eta ardura hori ezin dugu algo ateratzen. Amaitu. Miguel López, galdera modela orkestra modela. Hor egin duzenean konparazioa Gabon eta Txinak zer duten
edo geurea mantendu behar dugula eta hori zentroan ipinita gainerako sistema guztia aldatu. Diot, askotan horrelako konparazioak egiten direnean, gero goten arrisku bat, arrisku bat, eta da, hau ezin da mantendu. Hau ez da sosteniblea. Eta nik uste dut, bereiztu behar dugun askotan zer den sosteniblea eta zelan viabilizatu behar dugun. Baina sosteniblea horrek izan behar du. Jubilazio egitea, osasungintza hon bat egitea, hezkuntza hon bat egitea, eta nolabaiteko, esan zuena, guk jaiotzen garenatik hilobiraino aurribako benuke protekzioa. Hori, horregatik bakarrik galdetzen dizut, zalantzan modura gehiago pentsatzen ari zaren, aldatu egindako genituzkeela segurtasun horiek edo zein zaila izango den segurtasun horiek mantentzea. Baina ez dut egin intentzio epairik ez dut egin. Bakarrik hori desarrollatu dezazuen. Argitara bidutzi dut, nola adibidez, momentu hau diskutikatu donean, dut Europako batzordeak nola egin zuen, eta nahi patu zuen European goi hori babestu behar duela eta sendotu behar duela. Argi dago, ezin dugula aldatu, ez da bakarrik ez dugula nahi, ezin dugu aldatu, gure baloreak dira. Europear bezala, hori dira gure baloreak. Guretzat garantzitsuena pertsona da. Deklarazio universala nahi esampatzen den moduan horrela da, eta argi dago, ez da gurekiko baita horreko erronka bat, onkeritikoki eta badakigu. Horrek suposatzen dituen erronkak, bai aurrekontu batzuetan, bai sistema, azkimatzen da demokraziaren erronka handi bat, ez da egin guardian, hori da, erronka bezala, noski ez dugu aldatu, ezin dugu aldatu, ez izango izan garena. Hori daukagu, baina musulmenko konsenso zabal dagoen Europa batean, horrekin ezin dugu estantzea konsolik egin, baina gauzak aldatu barrika egiteko moduan. Espabilatu gara. Eta transizio berdea da zuzen ere estrategia ekonomiko bat. Da, zinisten dugulako, baina baita ere da estrategia ekonomiko bat, gure ekonomia bultzatzeko. Besteak beste, hori izan aldaretzen bat. Erronkak beti izan dira bizitzan eta gizarte guztietan. Hau da, gaur egun hori izan dugu konbinetariko bat, zarentzak gabe, mundua asko aldatu delako. Oso arrokutzak izan garela altzatu zuen, hori da, uste genuen, arrelita garbiak bidez, Asiako enbatean bere ekonomia zabaldu ezkero, demokrazia prozesu horretan bat egin zutela baita. Arrokutzak izan ginen, uste genuen gure balioak mundu guztian izarri algen dituzkena, eta ez da horrela izan. Pandemia garaian, irakurri nuen Txinako Herri Ministroaren liburu bat, eta argi uzten du, beraientzat munduko deklarazio universala, nazio batutako deklarazio universala, ez dela. Haiek ez dituzte balore horiek tartikatzen. Zenen esaten, beste batzuk, ez du esaten txarrak edo gehiago, ez du horretan esaten. Baina egiara beste, balore batzuk dituztela, eta hori da gure erronka, baina gure estinto batzera hori argi eta argi. Komentario txiki bat horren harira, zauki plano dugu ez da? Eta zer egin dugu eta zer egin behar dugu. Zer egin behar dugu, zer nahi dugu egitea, losak argiko behar dugula. Zer partio jokatu nahi dugu. Jokatu dugu, idaziko dugu ez, zer nahi dugu karri. Kimikalekin banator, ez da, beste herrialde batzun eredu ekonomiko soziala, Europakin aldeatuta, minutuken nahi kontetza. Hori bai, hau izan da, espabilatu da gara, ikelek izan dut. Txina bat mazoaz, eta gaina bat mazoaz urteatuk bestera, han ikusten duzun, velozidadea, indata, energia, bildurgarria. Azteko gozea dukate.
Eko indarra dago. Indarra dago jendearekan, eta noski, diktadura gainean, algo orientazioa da juridikoa. Baina horrek ikarezko indarra ematen dio. Ingurune soziala eta ekonomiko hori. Hortaz, galdera, gure indarra egin dago. Ez dutarako hau somatzen, eta gainean mugitzen basa batetik bestean, indar historiko hori ikara bat gara. Aldagoen txispaz, pelosia gozea dago, azteko gozea dago. Igual, klabe oso arezkulturak, ikaren materialistak egiten dira, individualistak, oso erakustekoak hori diretzat ez dut nahi. Baina ikusita, volumena, dimensioa, baliadura eta indarra, espandatu gara. Eta ez entzita itzakeen nahi, eta beste batzui arazo eman, eta ontara kokatzen badu, ikusten gure bizitza baina mantentzea, nekesetzen bada. Horrez bat eskatzen nahi duzuen. Zuen gauza mesedez alde eragintzi horren posible izateko guen alkia mugitu eta taldeak antolatzeko. Ikartean, prozesu bat hartzeko aukera daukazuen, aurkakoa. Aukera handiko dugu, gero elkarri komentarioak esatzen dut. Baina, nahi da zuen bezala, Xemari nahi da zuen bezala. Ze hiru. Bi izan daitezke. Ez dizkitzen nahi 1
Azkenengo tarte emango diogun bai inguru bati, pixka bat lotura bat emanez, orain arte egiten ditugun lehentasunei, gizarte bezala aurrera egiten asmatzeko garai berri hauetan, zertan jarri beharko gonduten arreta, ezta? Bueno, bi hitzaldietan, goizeko bi hitzaldietan agertu da, dira elementu batzuk komunean, ezta? Aipatu da, nazkundan pertsonaren ardatz izatearen garrantzia, bai ekonomi arduran, ekonomi erakundeetan, baina baita ere erakunde politikoetatik, aipatu da balioak, balio etikoek daukaten garrantzia, Europak aurrera egiteko daukan bereizgarritasunetako bat dela, hau da, kasu kalitate mailan eta baditugu lehiakorragoak diren herrialdeak, baina helburu etikoetan balio jasangarritasunaren helburuak adibidez, edo Europako oinarrizko balioak, humanismoan oinarri dutenak, giza eskubideen deklarazioan oinarri, pertsonaren duintasuna, konstante bat agertu da, bi hitzaldietan eta nik uste mai inguruen gure taldean behintzat, ez du denbora izan beste taldeetan izan dena jasotzeko, baina gure taldean hori aipatu da. Da, demokraziaren historiori, oinarrian daukaguna Europarrok, zaindu beharko dutela. Garai zaila hauetan, ez da, polarizazioko joera, estremismoak indartzen ari dira, lotzen da pixkat etorkinen etorrerarekin Europara, gizarte anitzak ditugu, oso denbora gutxian, eta ez dago nahiko denbora guzti horiek integratzeko, gure balioetara. Denbora bat beharko genduke, lan handia beharko gintuzke horretarako, erronka handi bat ikusten dugu, eta aldi berean ari direla jarrera polarizatuak indartzen, arrisku hori ikusten da. Orduan, ze garrantzitsua da, deliberazioko guneak sortzea, indartzea, batez ere hezkuntzan, aipatu da hezkuntzak ze garrantzia daukan filosofia lantzea, galderak egitea, gaztei erakustea galderak egiten, eztabaidatzen, batez ere gaur egun digitalizazioa hartu duen indarrarekin jarrera estremista horiek asko ari direla eratzen, eta politikak ere inziditu beharko lukela mundu horretan, erakusteko, ikasi dezagun eztabaidatzen, deliberatzen, eta pertsonen partaidetza ezberdinetan ahalbideratzen, indartzen herritarrak parte ahal izaten gizarte eraikuntza. Horretarako bildu ditugu hiru hizlari, bakoitzak sasoi ezberdinetaz hitz egingo digutena. Aurrena, Patxi Juaristik hitz egingo digu, dutena horrela. Patxi Juaristi, Euskal Herriko Unibertsitateko soziologoa da, soziologian doktorea, eta bere ikerketa lerro nagusia izan da, euskal tradizioaren ondasunekiko harremanak nolakoak izan diren, eta orduan eskatu diogu pixka bat esplikatzeko euskal nor tradizionalki nor zertan oinarritzen dituen gure harremanak. Ondoren, Iñaki Goionaga historialariari emango diogu hitza, beste sasoi batean arreta jarriz, eta izango da, 30. hamarkadan, garaiz zailagoetan, jakin izan degula euskaldunok, egoera zailei aurre egiten. Orduan, pixkat, zertan oinarritu izan da, gure gizartea, euskal gizartea, egoera zailak autoritarismoaren garaia, gerra ondorena, diktadura, egoera zail horretan eutsian izateko euskal izanari, euskal hizkuntzari, eta aurrera ateratzeko herri bezala,
bizirauten asmatu izan du gure herriak, ezta? Eta azkenik, Jone Artaizek hitz egingo digu Arantzazu Labetik dator, Jone, eta berak hitz egingo digu gaur egunaz. Egia da tradizioa garrantzia dauka eta begiratu behar dugu atzera, baina aurrera ere etorkizunera begira zein diran erronka gaur egun eta nola ari geran erantzuten, beraiek Arantzazu Laben ikertzen dute erakunde ezberdinek egiten ari diren lana, batez ere demokraziaren berrikuntza eta berrikuntzaren inguruko ze ahalegin egiten ari diren erakunde eta agente sozial ezberdinak Gipuzkoan. Eskolaren mailan. Sondo, orduan, bakoitzari 10 minutu hitzaldia eta ondoren ingo dugu eztabaidatxo. Saiatuko naiz 10 minututan egiten, egia esan pila bat gauza euskal eta jorratuko dudan gaiak askorako ematen du, baina saiatuko naiz hori egiten. Tradizioz, zer izan da gure erakunde garrantzitsua? Tradizioz, etxean izan da Euskaldunok gizarteratzeko izan dugun lehen erakundea. Lehen sujeto politikoa ere izan dela esan genezake. Hain zuzen ere horregatik, etxeak identitate emaile izan da. Eta ni bizi naizen ingurunean eta Euskal Herri osoan zehar, jende asko bere izena alboratu eta etxearen edo azerriaren izena hartu izan du. Etxe batekoak izateak eman dizkigu eskubideak. Eskubideak eman dizkigu auzoko, kofradiako, kontzejuko edo elizateko edo herriko batzarrean parte hartzeko edo erabakiak hartzerakoan parte hartzeko, herri lurrak eta herri basoak erabiltzeko, elkarlaguntza edo anaigietan parte hartzeko, eskubide batzuk eman dizkigu. Baina eskubideak emateaz gain, etxe bateko izateak ardurak hartzera ere behartu ditu, bete behar batzuk ere badaude. Horregatik hain zuzen ere, etxe bakoitzean hurrengo belaunaldian etxean nork zuzenduko duen erabakitzerakoan, etxerako izango den hori aukeratzerakoan pertsona arduratsua hartu izan da. Etxearen garrantzia hor dago, eta balio batzuen inguruan gorpuztu den erakunde bat esan genezake. Etxetik abiatuta Euskaldunok erakunde gehiago ere sortu ditugu, eta lehenengo erakundea edo oinarria edo puntuan hartu behar dira da auzoa, auzoa garrantzia handiko erakundea izan da Euskaldunentzat. Berarako laguntza lortzeko daukagun modu eraginkorrena delako, etxeari laguntza emateko modu eraginkorrena aldoko etxekoak dira. Ahozko literaturan ere ikusten badugu, auzoaren garrantzia etengabekoa da. Eta hemen ere, gauza bere ikusten dugu. Auzoak babesa ematen ditu, auzoak eskubide batzuk ematen dizkigu, baina auzoak baita eskatzen ditu ardura batzuk eta betebehar batzuk. Auzoaren inguruan erakunde politiko-administratibo desberdinak sortu dira. Anaidiak edo eta hermandadeak sortu dira, kofradiak eta kontzejuak, auzoana sortu da, erakunde kontzeptua modu orokor horretan oinarrituta. Auzoetako anaidiak eta hermandadeak, auzo bereko edo auzo askotako kideek ez behar den aurrean elkarren laguntzeko hermandadeak edo anaidiak sortu dituzte. Etxeren bat erratzen zenean, edo abereak norbait galtzen zituenean, edo elkar babesteko elkarteak sortu dira. Lorraren kontzeptua garrantzitsua izan da Euskal Herrian. Bidotz lorra adibidez, ni Martinakoa naiz, Martinako hartzaiek 50. hamarkadan arte bidotz lorra praktikatu dute. Norbaitek ardiak galtzen bazituen edo ardiekin arazo bazituen, ardi horiek, beste hartzai guztien ardi bat edo bidotz bat ematen zioten talde hori egiteko. Edo adibidez, gure baserriak tradizioz hermandade batekoa izan da. Zuteen aurkako hermandade batekoa. Gaur egun hermandade hori zutearon sartuta dago, hor egun da tradizio bat elkar laguntzarako. Bizkaian oso garrantzitsuak izan dira ere kofradiak. Auzo baten inguruan sortzen zen kofradia edo auzo batek baino gehiago sortzen zuten kofradia. Normalian, ermita baten inguruan antolatzen ziren kofradia hauek. Zer ikusten dugu kofradia hauetan? Berdintasun printzipioa. Berdintasun printzipioa ze zentzutan. Berdintasun printzipioa erabakiak hartzerakoan, norbere iritzia ematerakoan,
baina berdintasun printzipioa ere, ardurak hartzerakoan, lan egiterakoan, edo auzolanean parte hartzerakoan. Bizkaian kofradiak zirenak, Araban eta Nafarroan kontzejuak izan dira. Hain zuzen ere, eta gaur egun ere bizirik daudenak. Bizkaian ikusten dugu kofradiek galdu dutela, lehen zuten botere politiko-administratibo hori gaur egun udalen eskuetan dago, dena da, Bizkaiko kofradietan toki askotan, eta ni bizi naizen tokian ere, kofradiek oraindik ere badaukate beraien eragina, ezta? Jaiak antolatzen dituzte, auzolanak antolatzen dituzte, edo udalarekin harremanetan jartzen dira auzoko egoera hobeagotzeko. Baina Araban eta Nafarroan kontzejuen sistema hau oraindik ere bizirik dago, ezta? Araban adibidez 326 kontzeju daude, edo Nafarroan 272 udal daude eta horietariko 60 konposatuak dira, hau da, bere baitan kontzejuak dituzte edo zendeak dituzte. Hemen ere sistema berdina ikusten dugu, edo printzipio berdinak, ezta? Kontzejuak zer ematen du, babesa ematen du, eskubide batzuk ematen ditu, eskubideak kontzeju horretako erdigasoak erabiltzeko, baina betebeharrak ere badaude. Kontzejuetan zer ikusten dugu, gobernantza eredu irekia, komunitario eta parte hartzailea dagoela. Kontzeju asko gaur egun ere irekiak dira. Bi eratako kontzejuak daude, itxiak eta irekiak, itxietan ordezkari batzuk bozkatzen dira eta ordezkari hartzen dituzte erabakiak, baina irekietan auzotar guztiek dute erabakitzeko gaitasuna. Eta kontzejuetan berdintasun printzipioa ere ikusten dugu. Berdinak gara erabakiak hartzerakoan, gure iritziak hartzerakoan, baina berdinak gara ere ardurak hartzerakoan, edo karguak hartzerakoan, edo lana egiterakoan. Eta auzoari lotuta, gure tokiko administrazioari lotuta auzolana. Auzolana aipatu beharreko zerbait da gure balioetan garrantzitsua izan delako. Bi eratako auzolanak egon dira. Hurbileko etxearekin egiten den auzolana, elkar laguntzarako, elkar lan trukaketa bat azken finean, eta beste bat da, formalagoa, auzoan herrian egiten dena da, guztien ondarea zaintzeko, berriztatzeko edo txukuntzeko. Batez ere bideak, bidearen inguruan, eta gaur egun ere bizi naizen makinen inguru horretan, auzolan honek oraindik ere funtzionatzen du. Eta auzolan, formalagoa da zuzen ere, joaten ez denari, kobratu egiten zaiola. Zer helburu izan dituzte orokorrean auzolan hauek? Elkarri laguntzea, ezta? Elkarri laguntzea dauzkagun behar izanak hobeto erantzuteko. Guztienaren ondarea, ondare materiala zaintzea, bereziki bideen inguruan baina, ez bakarrik bideak, iturriak, ermitak, edo beste hainbat ondare zaindu dira, txukundu dira, eraiki dira auzolanean. Gero, sufizientziaren ideia ere badago, ez da, finantza autonomia, ez da, auzolanean, kanpotik kontratatu beharko genituzken, edo kanpotik lan esku ekarri beharko genituzken arazoa konpontzeko, auzolanean egingo ditugu orain, sufizientzia, burujabetza edo askatasuna bilatzen da auzolanearen bidez. Eta azken helburua zein da, auzoko etxeen bideragarritasuna edo etorkizuna ziurtatzea. Auzoen, kontzejuen eta herrien gainetik, kuadrillak, komunitateak, partzuergoak, mankomunitateak, erkidegoak sortu ditugu. Hainbat aipatu ditzakegu, bat aipatuko dut, adibidez, Aezkoako ibarra. Aezkoako ibarra 9 herri daude momentu horretan. 9 herri horiek daukate batzar nagusi bat. Batzar nagusi bat, 15 pertsonez osatua. Baina Aezkoako ibarrean batzarrean daukate. Hau, Nafarroan eta guretu Nafarroan, Bizkaiko toki batzuetan ere, Euskal Herria osoan batzarrean daukate, ez da, asamblea. Aezkoan adibidez, baiararen padronatutako, biztanle guztiek daukate eskubidea asamblea horretan edo batzarre horretan parte hartzeko. Eta izara loteslea dauka, ezta? Bertan erabakiak hartzen dira eta antzinako ordenantza batzuk jarraituta erabakiak hartzeko gune bat da. Beraz, eta lagun bukatzen ari naiz, tokiko administrazio honetan bereziki etxean oinarrituta eta auzoan, kontzejuetan, kofradietan, auzolanetan ikusi dugun kudeatzeko modu tradizional horretan ze balio ikusten dugu, ze printzipio ikusten ditugu. Alde batetik lehen ere aipatu dudana, berdintasun printzipio, berdina gara erabakiak hartzeko
erabaki berdinak gara erantzukizunak hartzeko, baina baita beharrerako eta baita auzolanean parte hartzeko. Tradizioz Euskal Herrian tokiko administrazioak kudeatzeko eredu irekia, komunitario eta parte hartzailea izan da, batzar irekiak oso ohikoak izan dira, eta gaur egun ere mantentzen dira, kontzeptu batzuetan batzar irekia, baina batzar irekiak ohikoak izan dira gure tradizioan. Eskubideak eta betebehar, hau da, etxe batekoa izateak, auzo batekoa, konfraria batekoa izateak, kontzeju bateko kide izateak, horrek eskubide batzuk eman ditu, baina baita betebeharrak ere. Elkartasun printzipioa, lorraren ideia, lorra eta auzolana. Lorra eta auzolana norbait gure printzipioen oinarrian dagoen zerbait dela esan genezak, ezta? Elkartasunaren ideia hori. Hurbiltasun printzipio, ezta? Gure erakundeak, gure herri batzarrak hurbil egon dira herritarrengan. Eredu deszentralizatua izan dela esan genezake. Gero finantza autonomia ere bilatu dela, ezta? Auzolanaren bitartez, lehen ere esan dut, ezta? Autosufizientzia edo burujabetza bilatu izan da, auzolanaren bitartez edo herri-lurren kudeaketaren bitartez. Gauza gehiago esan dago dituzke, baina nire buruan izan dio eta 10 minututan egingo duela, eta uste dut eterita. Eskerrik asko. Bueno, jarraian, Iñaki Goionagari emango diogu hitza, historialaria, esan aurkeztu dugun bezala aurrez, eta etorriko gara 20. mendera, mende hasieran, Euskal Gizarteak une zailak izan zituen. Gerra garaia, gerra ondorengo ez garaio behar, autoritarismoa, mota ezberdinetako autoritarismoak Europan, mundu gerra eta bere ondorio guztiak. Egoera garai horretan nola zer eragin izan zuen batez ere tradizio humanista demokrastauen eraginak euskaldunen pentsakeran. Patxiren hitzaldiaren ondoren, Patxik gaitxatu itxunak, azken batean marxista batzuk izan da, ekonomia moraltzat jotzen dutena besterik ez da. Eta nik uste hemen gaitxatuko duena, horrek kutsatuta zentzurik bonenian esango neuko datorrena dela. Gerba da ez konsienteki, gerba da ez jakinaren gainean, baina nik uste hortik asko dutela. Zezarritzen eutzak eitzen dira konturatu barik edo jakin barik mundi datu zan, baina zentzunak edo zenak eskatzen dau, holako gauzak egitea. Bai, izan da, 30. hamarkadan, ni Eusko Alderdi Jeltzalearen hildora etorriko naz, baina guztot baldindu da bela baitzabe sozialdemokraziak egin zuenaren, sozialdemokraziaren zati batik egin zuenaren lana ere badelako. Bintzat, gerora, bigarren mundu gerra ostian, etorrezan gizartia edo triskantza etatik aterazan gizartia aurrera ateratzeko balduzio lako, nik hemen zer goratzen alegin dugu zen. Europa Malauko gerra handiaren ondoren, 1918an, lehen mundu gerra amaitu ostian, gelditzuzan modura. Batetik gerra pairatu zutenak ondua jota, eta gizartea bera beste inbestian. Horreri erantzuna edo horren eraginez etorko dira, etorzian bertan momentuan eta ondoren batetik komunismoa edo Sobiet batasuna sortuko da eta komunismoak indar hartuko du aginte delzeraino eta horreri aurre egiteko edo, baina gerraren ondorioz fasismo etorriko da lehenengo Italian eta gero Alemanian. Kontua da, 30. hamarkadan hasi Gibraltarren eta Vladivostokeraino illa demokraziarik ez egoen. Azkenan gelditzen zian demokrazia bitxiak zian, batetik Suitza,
bestetik Irlanda eta Erresuma Batua eta Suedia. Gainera guztia, aditxu edo nekeztuago, erabateko edo beste erabateko totalitarioen menpe geratu ziren. Giro horretan, zer egin? 31an, Errepublika etorri zanean, ordurarteko Eusko Alderdi Jeltzalea beste diktadura bat etorren, Primo de Riveraren diktadura betik, denbora horretan, lo zorruan antzera egon zen abertzaletasuna eta gitxen uste zanean etorri zen Errepublika edo bentsat gitxen ustez pasan ere ez zuten espero momentu horretan etorriko zanik, ez ustean edo erdi ez ustean harrapatu zituen orduko abertzaleak Errepublika etortzea. Horregi aurre egin zuten. Eta ez bakarrik horregi, giro aregi, hau da, krisi urtebete lehenago izan zen, 29ko kraka, bultzaren kraka, eta krisia ekonomikoa, soziala, politikoa, era guztietakoa zan nagusi, ez bakarrik gurean, Europa osoan eta munduaren zati handi baten duen. Guzti horreli aurre egin behar zitzaion, planteamentua jarriz maiaren gainean zer egin. Zelan atera hortik edo zendik helburu jarri hortik ateratzerakoan lortuta izango zirenak jakiteko. Espainian bertan gizartea polarizatu egin zen. Ezkerreko indarrak alde batera, eskuinekoak beste era batera, eta ez duzengo ezinbestian, baina behintzat erakusteko gai ziala, edo erakusteko ezberdinak ziala ere Eusko Alderdi Jeltzaleak hartuko duena da erdiko bide bat. Ez dut esango horretxe bakarri denik, baina hori ere bada. Erantzun, Eusko Alderdi Jeltzaleak kontuan hartu bidugu garai hartan alderdi katolikoa zela, alderdi konfesional bat zela. Eta erantzuna gizartea zeuzkan krisiari gizartea plantatzen zituen arazo guztiei hortik etorri bertzen. Nondik heldu? Doktrina sozial kristautik hasiko dira edatzen. Baina, doktrina sozial kristaua hartu izan da txikle baten antzera. Horren alde agertuko zian eskuin muturreko karlistak adibidez, eta hortik eskerrantzeko eskerraiko katolikoetaren. Gauzi esan horretan hori zelan bait moldatzia Eusko Alderdi Jeltzaleak planteatzen zituen hilduetan. Zan nahi da. 30ko hamarkadan eta lehenengo mundu gerra amaitu guztian, esatu da modura, gizartia polarizatzen denean ezkerra eskumara erdiko bidea, individualismotik kolektibismora bitxartian dagoen erdiko bide bat hartzen abenduko. Horretzi dinot, patxik aitzatu dituen ezaugarrezeak konsientez dizela hartuko dituen hildo bat hartuko du. Hori gauzatuko da Elizak Mentzigarren mendian azkenetan eta bertan 30ko hamarkadan Cuadragesimo anno eta Rerum Novarum eta Cuadragesimo anno enzikliketan esaten zanarekin. Bertora ekarriz, bertok ezaugarra ekarriz, eta erdiko bide bat sortuz. Hau da, ez individualista hutsak, ez totalitario, erdiko bide bat. Erdiko bide horrek bermatu behar zituen esan batetik giza eskubideak, demokrazia, parte hartzea, eta bestetik ondasunen banaketa, aliketa justuena. Ordura arte, eta krisi horrek, eta krisi guztia erakarrena, aberastasuna, baturik kendu eta bestiari emoten jakiena momentu horretan egingo dena da,
planteatuko dena, eta Euzko Alderdi Jeltzaleak onartuko duena da, hori banatu egin behar da. Eta banatzeko bidea jarri behar dira. Hau ikusten da, bai batetik, praktikan jartzean nekeza izan zuen, tradizioen modu da Republikan goran Euzko Alderdi Jeltzaleak agintea herri udaletan izan zuen, udal batzuetan, udal handietan, eta diputaziorik ezalez eratu, esan hauteskunderik egin eta gara, estatutua bera, berra denporan eskuratu zenez, hau ikusten da batetik. Diputatu jeltzale batzuk, beraien etxeko enpresetan jarritako araudietan, eta Agirreren kasua da paradigmatikuena, Agirreren zuen Bilbon, Agirre familiak Bilbon txokolate fabrika baten lau ordenaren jau esan, eta fabrika horretan jarriko ditue, honek ezaguan edo da. Fabrikaren irabazia guztiak kapitalistentzat izan beharrean, irabazien zati bat langileen artean banatu, beste hobekuntza batzuk jarriko ditu. Eta gero, estatutu etor zenean, 1956an gerrarekin batera, Agirrek berak Gernikan gobernua eratu zuenean, gobernu horretarako sinatu zuten, gobernu horretan partartu zuten alderdiek sinatu zuten gobernu akorduan hor ikusten da helburu hori. Ez dira bakarrik, hor ez dira azaltzen bakarrik, gerra irabaztearen helburua, nortasun helburuak, horregatzen dira baita ere, gizarte hobe bat lortzeko helburua. Gerra da izuen dez galdu egin zan, erbestera atera lizentzia batzuk, beste batzuk kartzela, asko hil, eta beste. Baina, horrek izan guztien nahi, bastartuta gelditu zianik bidea hori. Ez da guztien nahi, ez da esan doanak, Euzko Alderdi Jeltzaleak sortutako bidea ziren. Idea hauek, ordurako ja Europan, bolo-bolo zut esango, baina pentsalari batzuen lanetan agertzen zian. Da, Bigarren Mundu Gerran hori guzti hori jarriko da mai gainean, eta helburutzat jarriko dituzte helburu horrek, gerra osterako helburutzat jarriko ditue gerra horretan parte hartu den aliatu batzuk. Adibidez, Erresuma Batuko laboristek. Horretorriko da Beberiz Plana, eta Bigarren Mundu Gerra ostian Beberiz Plana izango da Europako ongizatea garatuko duena, eta baita bere hor parte hartuko duten indar nagusiak izango dira batetik demokrazia kristaua eta bestetik sozialdemokrazia. Demokrazia kristauaren hasieran Euzko Alderdi Jeltzaleak parte hartuko du, ahal izan zuen moduan, hau da, erbestian dagoela, erbestera atera ziren, jeltzale batzuk, ibiliko dira hori sortzen, eta kasu bat aitzatzeko Alberto Mendiak, eta abade izen, eta jeltzale karnetuna izenez, esaterako Londresen, bera, erbestia denuzen denporan, sortu eban lehenengo internazional demokrazia. Azken baten lau lagun zian, frantziar batzuk, txekiar batzuk, eta beste, baina hor badago aurretik garatutako ideien gauzatzeko modua. Eta gero hori Bigarren Mundu Gerra ostian izango da Europaren ongizate sistema den azpian egongo da egitura edo demokrazia kristaua eta sozial kristaua edo sozialdemokraten eragina edo lana. Nik uste, zertik pasan ez da uste, aldaketa erronka eta garaizaioien ondorioz bintzat, motorizan gero giza eskubide deklarazioa eta berriro pertsonaren komunitasuna, gizakiaren ardatza eta bilatzeko alegina. Azkenik jone arreitzek garantzazunarekin hitz egingo digu, garantzasunarek saiatzen dira gobernuak eta herri zibilaren arteko harremanak berrasmatzen, indartzeko
demokraziaren gobernantza eredu berri bat sustatzeko, ezta? Bueno, ze erronka ikusten dituzuen gaur egun eta nolatik ere erantzun den erronka hori. Nire hitzartzea, agarramiento dauzkagu, orduan ja egun amaitzeko, noska ja hizkiera eta baskaria. Nire hitzartzea 3 ataletan partekatuko dut, antolatuko dut. Lehenik eta behin datu batzuk partekatu nahi ditut, demokraziaren krisiari testuinguruan kokatzeko. Gero bigarrenik krisi horri erantzuteko modu bat, interbide bat bezala Anarkistazko gobernantza aurkeztuko dut. Eta azkenik, lago ezaugarri partekatu nahi ditut, etorkizunari begira, nola, lanketa nola egin dezakegun ezaugarritzeko. Orduan hori denik eta behin, egungo testuingurua kokatzeko, gaur egunean zehar eta lantaldean ere garenean hainbat erronka aipatu dira, aurrekari gabeko erronka ditugun aurrean, sistemikoak, eta nolabait trantsizio garai batean bizi garela. Modu ezberdinetan azaldu da hori, beraz naiz horretan zentratuko. Bai, fokoa jartzen du garantasunagen erakunde publiko eta herritarren arteko elkarlanetan. Eta bertan ari gara ikertzen zein den Euskal Herritarrok demokraziarekiko pertzepzioa eta nola erantzun diezaiokegun bertan sortzen dien erronkei. 2023 urtean, pasadan urtean, Arantzazularen garatuaren ikerketa bat Euskadiko Unibertsitateekin batera, eta bertan jaso zen nola Euskadiko herritarren artean demokraziaren legitimitatea altua da. 10 herritarretatik behatzik uste du nola lehenesten du demokrazia, gobernu mota bezala, eta beraz legitimitatea altua da. Baina gero, beraiek demokrazian eragiteko daukaten gaitasunari buruz aldetzerakoan balorazioa jaitsi egiten. Eta datu, bai kezkagarriak edo, gutxienez, eraldaketarako aukera beraren jartzen datuak jaso genituen. Hiru elkarretik bi adierazten du nola uste ez daukagala gaitasuna eragiteko herri politiken aldaketan. Eta proposizio berean uste dute nola politikari etzaizkera sola herritarren dituztea. Beraz, idatu horiek. Gazteen taldea hartuta, 18 eta 19 urte bitartean, demokraziaren zilegitasun hori jaitsi egiten da, 5 puntu, jaitsi egiten da. Eta era berean, erregimen politikoak axola ez daiela adierazten duten gazteen kopurua 10 puntua da. Gainera, agintalde gazteen kasuan 4,2 dio, jakin batzuetan erregimen autoritarioa demokrazia bat dobera izan daitekeela. Generoak ere bai, generoaren ikuspegitik datuak aztertuta, eta ere bai aldaketak nabarmentzen dira. Horretako denborariko eta sakontzeko, baina gure gogorrean daukazute txostena eta bertan datu guztiak eskuragarri. Eta beraz, testuinguru honetan nola erantzun, bertan sortzen diren konfiantza faldo hori nola erantzun. Hainbat aditurek bertzetan, esatu dute nola Lankidetzazko gobernatzen honeteke modu bat, erronkari erantzuteko, eta nola esan daiteke Lankidetzazko gobernantzan modu bat herritar eta erakunde publikoen arteko deliberazioa eta erabakimen partikatua sortzeko edo indartzeko mekanismoa. Eta berean ere bai nola Lankidetzazko gobernantzak aktuatu ditzakeen baterako sorkuntzarako guneak eta ekintza partekatutako guneak erakunde publiko eta herritarren artean. Horregatik ikusten dugu garrantzitsua Lankidetzazko gobernantza sakontzea eta horren bueltan esperimentazioa dugu berrizkuntza sustatzea. Eta ze elementu bidezake berrikuntza horrek. Aldetik daude sareen errastea, diseinua eta horren eragile ezberdinen arteko harremanak sustatzea. Daude tresna eta metodologia berriak erabiltzea, dago erakundeen antolaketa ereduak aldatzea, finantzazio eredu berriak, guztia sustengarria izan dadin, epiluzean, baita lidergo partekatuak eta rol berriak, pentsatu beharko ditugu. Eta horrekin lotuta, gaitasun berriak beharko ditugu garatu. Hau guztia, demokraziaren berrikuntza edo Lankidetzazko gobernantzaren berrikuntza izenean lantzen dugu, eta hori da Arantzazularen egiten dugu lana. Eta Arantzazularen
irudikatzen, horiek ikertzen, eta gure azken helburua da herritarrak erabaki publikoetan eta politika publikoen diseinuan modu eraginkorrean txertatzea, edo beraiek badotxo horiek politika publikoen diseinuan nolabait aintzat hartzea. Eta hortazeak hainbat egitasmo aktibatzen ditugu, bai topagune edo herritarrek ezagutza garatzeko topagune ezberdinak, gero raketatzen ditu labur gure lau ekintzaile. Etorkizunari begira, eta hori zen nire profesionalitatean erronka. Zer ezaugarri hartu ditu kontuan, eta galdera erreza, eta batez ere gaur egun partekatu den guztiak kontutan hartuta. Nik lau ezaugarri argituko dituzke, eta horien bueltan hainbat ideia jaso ditu. Lehenengoa da ikuspegi berritzailea eta eraldatzailea txertatzea, internet guztian. Bigarrena da aktore ezberdinen ankieta eta saretzea sustatzea, eta hori balioen artean ere bai partekatu patxik. Hirugarrena nazioarteko ikuspegia, nola kontatzen garen nazioartearekin eta nola gure aberazko dugu nazioarteko ikuspegiarekin, eta laugarrena gure erronka langitzea, gure balioetan eta gure testudunan oinartu. Lehenengo ideiari dagokionez, ikuspegi berritzailea eta eraldatzailea txertatzea, berrikuntza adiodarean esan da status quoa gailentzeko hurbilpen berriak pentsatzea. Pentsatzeko modu berriak, egiteko modu berriak, metodologia berriak. Eta berrikuntza egiten dugun horren baitan hiru ezaugarri hartzen ditu batzat. Horiek dira iterazioa, tranquilizazioa eta sormena. Lehenik eta interakzioa diogunean esan dugu berrikuntzan etengabe txertatu dugula ikaste aktiboa. Alegia, egiten dugun enean, uso bat dugu, zer funtzionatu duen, zer ez, eta gure ekintzak horren arabera gautitu. Bigarren bidea tranquilizazioarena, eta horretan gauza kutinak egitea berebiziko garrantziak daukan, askotariko eragileak tranquiletan ari direnean, eta bai urratsak emateko, eta hirugarrena sormenak egiten duguna da etorkizun posible berriak irudikatzeko gaitasuna garatzea. Beraz, hiru horiek ezinbestekoak dira, eta horrekin batera ikuspegi sistemikoa, noski, eta konplexutasuna garatzea, hori bai garrantzitsua izango dira, eta azkenik berrikuntza jakimina eta nola etengabe galderak, mekanik ere bai hasieran aipatu bere taldean nola jaso den, nola etengabe galdera berriak planteatzen ditugun, eta nola etengabe geure buruari galdetzen dugu zigorrek, ere bai lehen ispilu baten hori ez, nola etengabe egiten dugun galdera bergainan gartzea. Bigarren ideia, aktore ezberdinen lankidetza edo saretzea, bertan pentsatu hartu ditugu zeintzu diren baldintzak, zeintzu diren moduak, zeintzu diren espazioak sortu behar ditugunak, lankidetza ezberdinak ahalbidetzeko. Eta bertan dago elementu bat gabe izango dela dialogoak sortzearena. Eta espezie batzuk sortu dialogoak errazteko. Eta dialogorien baitan komunikazio eredu ezberdinak daudela pentsatu hartu dugu. Askotan, dialogoarietan jotzen dugu arrazioetasunera edo diskurtsoari garrantzia ematera. Eta hori egiten dugunean talde batzuk gure espazioetatik kanpo ditugu. Eta bertan bai erantzuna eman gara saiatzen nola, ze modutan indezakegu dialogoak erraztea, eta normalean diskurtso horiek, jarra daukan egituratuta zaukaten pertsona horiek, nola txertatu dialogo horietan eta deliberazio izan ere bai. Beraz, bertan ere bai daukagu espazio handia berritzeko eta modu berriak eta azkenik elkarlan ereduetan beste elementu garrantzitsu bat eta garrantzitsuaren ere bai garrantzia baten ari duguna da jakintza mota ezberdinak maila berean jartzea. Gure gizartean garrantzia handia baten diogu jakintza teorikoari eta oso garrantzitsua da, baina ez da jakintza bat da. Daukagu jakintza esperientziala, bizi esperientzia ezagutza, eta horiek danak aurrean ditugun erronki erantzuteko berebiziko garrantzia daukate. Ezin izango bakarrik jakintza teorikotik jarez pari ditugun erronki erantzuteko. Eta beraz, pentsatu behar dugu jakintza mota ezberdinak nola maila berean jartzen ditugun eta nola horien arteko dialogoa sustatzen dugu. Hirugarren elementua nazioartearekin ikuspegia, bertan ikusten ari gara nola erregio ezberdinetan, gure antzeko adienak edo gure oso ezberdinak egiteko modu ezberdinak garatzen ari diren, eta gu bereiz garrantzia eman diogu horri, kanpoan gertatzen ari den horretatik ikasi, horretatik ekarri, eta gure praktika beraztea,
Baina baita ere gu egiten ari garenari garrantzia eman eta nazioarteko saioietan gure lanak kokatzea. Eta azkeneko ezaugarria, eta bai hemen bai nazioarte mailan atentzia egiten duena da gure kultura, gure balioetan errotuta lan egitea. Guk euskaraz egiten dugu lan, nazionalen, hori nazioarte mailan atentzia egiten du. Hemen ere bai, eta uste dut horrek egiten duela modu berezi batean lanari egitea. Pentsatzeko modu bat zehatz bat, aktibatzen du, eskuntza batean lan egitea, eta gure balioak, eta Patxik eta Iñakik argia saldu dute, gaur historia behatza, horietan eraikitzeko, eta beraz horretan errotuta ingartu dugu lan. Arantzazularen hau praktikara ganatzen ari gara lau ekintzaildoetan, bakarrik aipatuko ditut, garriz paukara da denbora askori. Lehenengoa da topaguneak aktibatzen ditugu, eta bertan aipatu ditudan ezagutza ezberdinak, ahotsa ezberdinak konektatzeko eta elkarrekin ikertzeko eta ekintza konkretua garatzeko espazioak aktibatzen ditugu. Demokrazia legislatiboa ere bai bada gaztetazko gobernantza praktikara emateko beste modu bat, eta hori ere bai lantzen ari gara, herritarrak erabaki publikoetan eta politika publikoen diseinuan integratzeko. Hirugarrena da tokiko erronkei ikuspegi sistemikoarekin erantzuteko modu ezberdinak, hau dago Agenda 2030 eta Garapen Jasangarriako helburuen tokikotzaren lotutako hainbat hurbilpen berri. Eta laugarrena segurtasun jasoketa, egiten dugun horrek guztiaren sistematizazioa eta hori zabaltzea. Eta honekin amaituko dugu. Azken bakarra dut azkeneko gogoeta bat egin. Bai, naharren nahiko nuke erronken garaiak, ere bai aukeren garaia zabaltzen duela. Uste dut aukera daukagula gure denbora nola antolatzen dugun, erabakiak nola hartzen ditugun, erakunde publikoak nola antolatzen diren berrentzatzeko. Eta uste dut aukera moduan hartu behar dugula hori. Nik imaginatzen dut hori erakunde publiko irekiagoak, horizontalagoak, elkarte konektatuagoak, ausartagoa, esperimentalagoa, eta uste dut aukera daukagula, adauzkagula historikoki eta mekanik ere bai ez dira aipatu momentu ezberdinetan hori egin izan dugula, eta daukagula aukera epatituaren lau ezaugarri egurutan hartuta, herritzailea eta eraldatzaile guztia zertatuta, lankidetzazko sare ezberdinak aktibatuta, nazioartearekin konektatuta eta gure balioetan egotuta, uste dut aukera daukagula aukeren garai hori beste modu batean planteatzeko nola antolatzen duguna. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eta, ikusi duguna da, tradiziotik, euskal tradizioari arreta jarrita, Patxiren hitzaldian, gure herriak asmatu izan badu aurrera egiten, oinarrian izan duela lurzoru bat, kultura etiko bat, oinarritu izan dela besteekiko beharretan, gizakiaren burujabetza helburu hartuta, baina eskubidez gain, guztion berdintasuneko eskubidez gain, bestearekiko betebeharra hartuz, ezta? Guztion ona zaintzearen betebeharra eta parte hartzearen adibideak ere, historikoki izan ditugula. Orduan badago irakatzi bat. Zen neurritan ordea gaur egun daukago aukera balio horiek edo printzipio horiek berreraikitzeko edo asmatzeko praktikan jartzen gaur egun, ez? Denon artean asmatu dezakegu. Edo zerri eman beharko genioke garrantzia, etorkizunera begira, gizarte oparoago eta demokratikoa izateko aukera sortu dezagun. Zerri eman garrantzia. Lehi dezuten txanda, parte asko ere ez daukagu, baina hori ez da behar. Ez da, baina nik lehen esan dut eta nik dut hemen gauguzion esan dizendanaren balorpen bat dela horra ez da ditzelan helduko gare. Baina hori izan behar duela, horrek izan behar duela horrek izan behar duela ezinbesteko ezaugarrenak bizarra ezin izango dugun gizartearen. Aurrera begirako kontuetan nina zaritua, edo zein modutan atzera begiratu
baliabideetan eta horretan bestak izan bateraino, baina, bueno, joanek aitzatu dituenak eta Goizunen aitzatu dizen metoduak eta moduak eta metodologiak eta bat, horrek baliagarriak izan daitezela. Nik izango dudana da, hori barik ez da izango, ez gara izango, bedogo hobeak ez. Eta nik izango dugu ez gari da izango. Horrek dira, etorkizuneko gure gizartean izan behar dituzten ezaugarrietako batzuk entzat. Berda oinarrizkoenak. Baina baino, ez dakizu da nendu horretara. Ez da nire horretara. Baina, bueno, gaur goizioan hemen entzun izan dira modu batzuk entzat. Bai, entzun horretara eta patxika ipatuen balioatea hartuko arratzetan zaten duen printzipioan artean elkartasunaren printzipioa. Eta nik uste hori gabe ez dugula langara egitea. Eta uste duk gakoa izango dela, horre, Danielinen filosofoak esaten du, nola ezaguta atomizatuta dagoen, eta horretako bakoitzak erantzun beharreko horrenez pieza ezberdinak dauzka. Erbitzen zain, elkartasunaren printzipio hori, lankietza eredu berriak bitartean, egitean, hori izan beharko dela bilatzua eta hori gabe ezin izango dela erantzuteko. Eta horrela daukagu dela. Nik agur lagun ez da, egia asko gustatzen zen kontzeptua da gizarte berrikuntza. Guk tradizioz balio batzuk dauzkagu, historia luzea daukagu, zer ikasia daukagu, eta gai izan behar gara horien berriztatzen. Eta den jonek ere ipatu, nik uste galdera berriak egitea dutula, erantzun berriak tokatzeko. Eta kontzeptu klabeak, eta lehen ez gara sakontzen hasiko, baina gizarte berrikuntza dela uste. Gizarte berrikuntza aurretik daukagu tradiziotik eta gure historiatik ikasi da. Eskerrik asko, eta amaiera emango diogu honiki. Orain bukatzeko hitzalditxo bat izango dugu, Lider Mendoza, Gipuzkoako Aldun Nagusia. Eskerrik asko bereziki elkarri guztioi, taldeetan parte hartu duzuen guztiei. Eta bakarrik, bukatzeko ez dut uste aurkeztetik behar duenik, baina hemen gurekin daukago Lider Mendoza, Gipuzkoako Aldun Nagusia, eta orain bere alaitza gaurko mintegia egiteko. Lider, eskerrik asko, eta nahi duzunian. Eskerrik asko, mintegia eta egun hon guztioi. Nireneko partean izan dut egon, eta zeretan sentizten ez, gogoetarako denbora asko ez dugu hartzen eta tarterik ere ez. Baina kursaleko administrazio kontseiluan egon eta hura ere bada aliatu estrategikoa Gipuzkoa hartzeko eta beraz egon behar adukan. Nola ere sail honen amaieran egon naiz, baimen bilkuretan eta gero aurkezpenetan. Eta nik gure ekarpena edo egingo duke Gipuzkoako Foru Aldundiaren ekarpena, xume batean behintzat ekarpen bezala gogoeta honetan. Nik argazki bat egingo bali manu momentu honetan Gipuzkoarena, ezagutzen ditugun datuak edo datu nagusiak danak dira oso onak. Kasuan, langabezia tasa 5,5 dago. Gure enpresek saltzen dute gero eta gehiago naiz eta krisi batekin duela gutxi hazten jarraitu dute, 0,9 gehiago saldu dute Gipuzkoako enpresek. Esportazioetan ere gora egin dute, 0,8, berrikuntzan azkeneko datua ezagutu duguna barne produktu gordinaren 2,2,15 berrikuntzara bideratuta dago. Datu horiek onak dira, baina babes sozialaren dagokionez edo gizarte ikuspegitik ere, atzo ezagutu denuen Gini indizea eta Gipuzkoan 23 puntukoa da. Dago Suedia, Dinamarka, Alemania, Frantzia eta gainontzekoen guztien oso aurretik. Ez logikia bakarrik dago aurretik, Gipuzkoaren aurretik. Datu hori guztiak oso onak dira. Horrek esan nahi du
denean ondo gaudela, edo bizi gerala lurralde, herri bateko parte lurralde oso zoriontsu batean, edo dana ondo doala, ez, errealitatea da, ez. Errealitate berriak sortu direlako munduan, eta baita gure lurraldean, gure herrian ere. Eta errealitate berri horiei erantzun behar diegu, horiek ere parte direlako ongizatearen ikuspegi. Eta errealitate horiek zeintzuk dira. Bakasuan, ikusten dugu, arrakalakaz hitz egiten dugu, soldaten arrakalakaz hitz egiten dugu, baina dagoen soldaten arrakala handiena, aipatzen dugu askotan emakume eta gizonen artean dagoen arrakala, eta oraindik existitzen da, naiz eta hor pauso batzuk eman ditugun, dagoen arrakala nagusia da gazteen artean dagoena. Azkeneko 10 urtetan, 18 eta 32 urteko gazteen artean soldata ez da aldatzen. Azkeneko 10 urtetan. Gaur egun, 20 urteko gazte batek kobratzen du, orain dela 10 urte, 20 urteko gazte batek kobratzen zuena, baino 30 euro gehiago. Ez dago apenas tarterik emakume eta gizonen artean. Uste emakume 9 euro gehiago kobratzen dugula. Arrakala nagusia momentu honetan horretan dago. Beraz, soldata, ez eta langostua edo langabezia eta segureko 5,4 izan, badaukagu bete behar bat eta da hain justu soldata duina izatea. Batipat, gazteen artean. Eta badaude beste realitate batzuk ere. Realitate horiek dira, naiz eta berdintasun maila handia izan, oraindik ere bizitzeko eta lanerako berdintasunik ez daukagula. Errealitate berriak dira, gero eta ongizate, gero eta lan gehiago egin behar dugula, edo eskari handiagoa dagoela ongizate emozionalaren inguruan, edo gaixotasun mentalen inguruan, edo eta bakardadea dala elementu bat nagusitzen ari dena azkeneko inkestetan. Dira, errealitate berriak, errealitate emergentziak, eta errealitate horiei aurre egin behar dugu, baldin eta argazkiaz haratago beste zerbait egin nahi baldin badugu. Baiz, guk Gipuzkoako Foru Aldundian esaten duguna da, gure helburu nagusia dela, legealdi hori begira, pertsona guztien ongizate erabatekoa, ongizate integrala. Eta ongizate integrala aipatzen dugunean da, pertsona batek behar duela izan, soldata duina bere bizitza aurrera ateratzeko, etxe bizitza, behar duela horreka emozionala eduki, naturaz gozatzeko aukera eduki, paraje berdeak, bizitza sanoa, aktibidade fisikoa egiteko aukera. Hainbat eta hainbat elementu dira ongizate integralaren parte diana. Beraz, badaukagu erroka handi bat. Eta aldi berean, leheno, pentsatzen egon zaten bezala, edo horren inguruan aritu zerate, eraldaketa izugarriak bizitzen ari gara mundu guztian zehar, baita geurean ere. Beraz, horiei aurre egin behar dugu. Eta ikusi da, gainera, momentu hau ezinbestekoa baldin badugu, inkestetan ere ikusten dela, nahiz eta demokraziari dagokionez atxikimendu maila altua dan, erakunde publikoekiko gure herrian oraindik ere altua dan, batipat gainontzeko lurraldeekin, gainontzeko herriekin alderatuta, alderdi politikoekiko dagoen atxikimendu maila oso pobrea da. Orduan, erronka handiak ditugun garai batean, eraldaketa handiak bizi ditugun momentu batean, atxikimendu maila alderdi politikoekiko eta horiek aurre erakunde duten erakunde publikoekiko horrendik konfiantza maila erabat handia izango dute. Eta hor, ezinbestekoa dugu berrikuntza politikoa egitea. Berrikuntza politikoa da gure ustetan gako nagusia. Eta horretan bi elementu azpimarratu nahiko dituzte, eta honen inguruan ere egon zerate hizketan eta sakondu dute, nik sakondu dela, baina askoz ere gehiago, baina azpimarratu nahiko dituzte. Alde batetik da komunitatearena. Komunitatea aipatu dezute, eta asko gustatu zait Patxi nola esan dezu lehenengo sujeto politikoa etxea izan da, ze zentzu zeukan edo zer ematen zuen, zer eskaintzen zuen etxea. Eskaintzen zituen alde batetik babesa, eta babesa jore lotzen dezuk esan dezun horrekin, eta da elkartasuna, babesa, eskubideak eta betebeharrak. Orduan, berrikuntza politikoa behar dugu, eraldaketa handia ditugu, eta komunitate sendo baten eskutik etorriko zaigu. Eta hemen, berri txarra da, justu munduan, individualismoran goazela arrapalaban. Eta komunismoak gora egiten duela, eta komunitate izaera hori lantzen ari dela, baina, bat dugu berri bat, eta da,
leheno aipatu, Iñaki zuke aipatzen zenuen, ez? Oso gara izanietan gure herriak aurrera egin zuela, gure identitateari eutxiz, eta nik esango nukena da gure identitateari esker, segurueni. Eta beraz, komunitatea ezinbestekoa izango dugula, etorkizunaren nire, eta hori sendotu beharrean daudela. Gipuzkoako Foru Aldundiak berrikuntza politikoa ere egin nahi du, justu alor honetan zergatik komunitatea ezinbestekoa ikusten dugulako, eta hor baditugulako arazo larriak. Besteak beste, belaunaldi aldaketa falta dela, hainbat eta hainbat alorretan. Falta da politikan, falta da elizan, falta da gizarte egintzan, eta falta da hainbat eta hainbat alorretan. Beraz, hor palanka egin beharrean daude. Eta gero beste elementu bat, komunitatea zaparte, eta hemen ere aipatu da, eta da elkarlanarena. Eta asko gustatu zain leheno, entzun duan definizio bat, eta egin du hemengo lagun bate, baina hau egin du, eta oso ondo laburbildu du zer den elkarlana edo zer den lankidetzazko gobernantza, eta da, apartasunetik ikustea bakarrik ez gera lagai, horrelako erronkei aurre egiteko, horrelako eraldaketei aurre egiteko, eta gainontzekoen beharra daukagula, hauek guztiak ondo aurrera eraman ditzagun. Argazkian guapo ateatzeaz gain, baditugula beste eginkizun nagusi batzuk, eta horiei aurre egingo diegula, bai edo bai, elkarrekin lan egiten ari gara. Hori izan gaurkoan egin nahi genuen eta genuen. Eskerrik asko.